Arratsaldeon ikusentzule eta ongi etorri. Zorionak Reala saio bereziarekin gatoz. 5 urteren bueltan kopa irabaziolako berriz ere talde txuri-urdinak eta duela 5 urteko kopak eta urtengo kopak palmaresari dagokionez balio berbera izango dute. Baina gainontzean ingurunariari dagokionez, ez dauka zerikusirik eta bestela ikusi bestela irudi hauek zer nolako indarra duten eta izango duten arratsaldeak aurrera egin ala, benetako indarra eta, susperraldia espero dugulako hemen gu geu gauden puntu honetan bertan. Donostiako udaletxean gaude, arratsaldean berriz ere eta ez gaude bakarren noski. Ana, Ramos, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Eta hemen ezkerretara, Juanan Larrañaga, arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon. Festara gatoz eta gozatzera gatoz. Bai, Sevillan gozatu genuen, Realak irabazi zuen kopa, hartaran gozatu egin genuen, baina gaur ere gozatzeko prest gaude eta zeuei gozarazteko ere bai. Nire ustez gainera, honek futbola gainditzen duelako, ospakizun globalagoa dalako, gizarteari eragiten dion ospakizuna, eta Gipuzkoatik eta Donostitik haratago ere ospatu den balentria lortu duelako Realak. 87an Juanan Larrañagak barrutik ospatu zuen. Bai. Gaur, kanpotik ez, albo batetik izango du. Albo batetik ospatuko dugu, eta gainak gustora ospatuko dugu, eta gainak jende asko etorriko da, zergatik jende asko ez den Sevillan izan, holako aukera badaukago taldeakin egoteko eta taldea gurtzeko eta taldea zoriontzeko eta nik uste hori aprobetxatuko duela, iruditzen zait hori gauza handi bat dela, area asko juntziran, baina beste batzuk hemen gelditu zian eta oin taldeakin bat egiteko, Jende asko izan zen Sevilla, baina denak ez ziren izan, denentzako tokia behar bada ezen izango. Eta gaur ere ez dakit bani denentzako tokia izango den, dagoeneko bostardiak oraindik ere ez dira, eta ikusi berri dugu alderdi derreko, aurrealdeko enparantza nagusirien noladakoen, eta lanak izango dira, zazpiak inguru horretan espero ditugu jokalariak denak abitzen lanak izango dira. Baina izango dute kale jira horretan gozatzeko aukera, baina pixkanaka joan behar dugu. Eta irudi handiena eta gaur honak are gaituena, oraintxe bertan ikusterako zena da alegia Reala kopa irabazizuela berriz ere, laugarren ez, 1999an lehenengoa, aspaldiko kontua dira horiek, baina horren ondotik, 87an ere bai, 1987an, 2008ko palmaresean dago, Reala txapeldun izan zela berriz ere, eta hauek larun bat edo igandeko irudia ditugu. Dagoeneko ez dakik guzar esan ere, partido larun batean hasizelako, baina gero luzapena, penaltiak, eta igandeare izan genuen ordurako, eta hortxe talde galtzailea guk albo batera utziko dugu. Gurea bestea da, gurea kasunetan bestea da, gurea talde txuri-urdina da. Zoriona Reala saioarekin gatoz, diogun bezala, eta handia egin zuelakoanak, handia egin zuelako Mikel Oyarzabalek, Igor Zubeldiak, Aritzer Ustondok, handia talde oso batek egin zuelako. Eta detaile oso politxan ere ustez ere bai, ez da Mikel Oyarzabalek azkenean une hori partekatzea beste bi kapitainekin, eta batipat, Zubeldiarekin ez, eta lesionatuta dagolako, eta abar. Eta Jokin Aperribairen irudi hori ere nahiko birala egin da, eta berak ere esan du, leku guztietan azaldu dela ez da, negarrez eta nire gustatu zait irudi hori ikustea. Zein portate du ba? Gainera, kudeatzaile kutsu hori beti hartu diogu ez da, ala dalako, bera gerente bada, klub baten gerentea, eta enpresaria, eta beti serio, ikusi izan dugu, prentsaurrekotan eta bar, eta holak, ez dakite, giza kutsu handia edo ukitu handiagoa eman dio irudi horrek. Eta irudiak aipatzen hasita, beste honi buruz ze esangote dugu Juanan, Orduan larri ginen, benetan, larri ginen, eta zu zeu Jon Lerrotzarekin batera kontaketan, eta Serran guren ere bai, eta zu egen olabe, tentsio puntu hori eutxe egin behar, baina lanak izan genituen, tentsio puntu hori eusten, eta, era berean kontaketarekin egin behar, eta bihotzak ere jokatzen duelakoetan, baina Paulo Marien ekasunetan asmatu zuen, eta zure herrikideak edo zure auzotarrak edo nahi duzun bezala horrek ere asmatu zuen. Bai, horrek asmatu zuen, benetan horrek asmatu zuen, nik uste iruditzen zait alde hortatik sufritu genuela bai, urduri onginera ere bai, baina asko gozatu genuen. Iruditzen zait momentu horiek oso garrantzitsuak izaten dira, nik usten dut penaltia botatzerakoan lase ikusten nula jendea, horrek ziurtasun putu bat ematen duelako, eta atezaina benetan ikusten nuen, geldituko zituela. Berak hori irakusten zuen, geldituko zituela penaltiak eta bi gelditu zituen, da nik usten dut hor garbi irakutsi zuen ze maila daukan taldeak, ez? Eta hasieratik esan zigun gainera, baina jarra dezakun, gauak eta ondorengoak ere emat iruditzi duzkigute, baina hortxe txuriak ikusten ari ginen, une hunkigarriak asko izan ziren, hori beste duda ezpirik gabeana. Bai, eta nik uste Euskal Herria hor islatuta ikusi zala, ez da? Lehen esan dudana, Realtzali izan zeinke, ala ez, Donostiarrak, Gipuzkoarra, baina gehiago izan zen. Eta txoriak abesti horrek ere, gu
guztiok hartzen gaitu. Nola baiteko ere eserki bat? Hoi ba, eta Euskara kartujan entzun zan, Atletico Madrileko zaleen aurrean, eta telebiztazio ikurriñak, zazpi lurralden, armarria, dana dia gehigarriak, ez da? Baina txoria une hori benetan astezina izan zala. Bonan, Kafea, Rona eta Oskar Sonda hori edanak aipatu dugu, Balbani eta Persioa, bai, behin eta berriz, baina, txoria txorire, bai, gurea txoria txoni da. Bai, eta beste leku baten dago. Hori goian dago, eta nik uste hori dala garrantzitsuena. Besteak asmatzen dira momentu baterako. Baina txoria txori gurea da, eta hori zoragarria hori gintzute. Moda kontuak izaten dira, eta, eman dio taldeari horrek ere, eta, bizipoza dute ezpirik gabe, eta bizipoza beste honek ere asko eman zion taldeari 87. urtean, eta 87ko irudia dira, eta irudiak bistan da 87koa direla. Baina partidua joanan, 87ko kopa eta aurteko kopa, ez dugu zango, igual izan zirenik, baina kasi, bai, bilaketa kasi, berdin izan zuten. Hor, azkeneko penaltia. Hortxe dago. Esan dugu egunetan, baina berriz ere esango dut, ez gara sekulan ikateko. Juan Larrañaga penaltia botatzeko ardura hartu bakarrik ez, sartu egin zuen. Baina hortan ere, Musti Mujika, Martin Begiristain, alegia, orduan ere behar bada, ezoiko protagonistak, edo, espero zenituenak, aurtengoan bezala. Orduan pasatzen zen, galdetu, zene bota behar du penaltia. Eta batzuek, zarantza asko. Eta aurrera pasoa lehena, Jose Maria Baketetan egin genuen, eta Musti Mujikak, Sanak, eta Martin Begiristainen. Aurrera pauso bat izan zen. Zain jole, hau epai ausartak izan dirala. Eta gainera, ondo sartu, ondo irabazitakoak. Eta nik uste dut hori aipatzeko modukoa dela, askotan goa estaltzen gara beti, baina gazte horiek izatea, ausartak izatea, hain ausartak izatea nik uste dut. Gero kontaketak ere baitzaten duelako, bere garrantzia eta bere joera eta noski arkona da. Arkonada, pues no pasa nada, tenemos arkonada. Oin marinek egin duena eta Marrerorekin akoratuko gara, baina akoratu behar dugu haien Muñozen penaltiarekin. Penaltiak bakarrik ez, ibilbide oso bada, eta taldea, futbola bera badakigu talde lana, eta azken finan arrela dela, baina egia da batarteka protagonista batzuk ere bereizten ditugu, bereizi direlako, baina talde joko hor dago, eta taldeak egin du horrela, eta taldeak irabazi du. Hori hala da, nik uste futbola hori dela, batek ez duela irabazten, baizik talde osoa irabazten duela. Zuk dena dela berzenekin zerbait, transmisioan eta behin baino hilagoetan komentatu zen duen, hau Romareda da, Etxean ere ala sanamentzuen, atera horretik, Sebiera atera horretik ere ala sanamentzuen, baina zaudete momentu alankideok arratsalde osoa daukagu hitz egiteko, arratsalde osoa daukagu, 87ko kontuak berriz ere ekartzeko, gaurkoak ekartzeko, nahi dituzunak ekartzeko, ikusi irudi hau. Ez dugu esan, eta dagoeneko ez dakit esan barare badakoen, baina postardia ditugu, eta 6etan dago, teorian behin ipen 6etan dago, autobus esateran induan, baina karroza hori, kasi, karroza hori martxan jartzeko ordua autobusa da, tetxurik gabeko autobusa da, eta hortxe joango da talde txilurrina, hortxe egingo du bidea, guk hemen kalejira esango dugu, rua eta alakoak horiek ere modan badira aspaldia, baina hemen Gipuzkoan, darralarekin, kalejira esango dugu, anoetatik atera, eta onaino, udaletxeraino, ekarreko duen autobusa horixe duzue. Eta irtera puntu horretan, anoetan alegia, Inigo Barrena lankidea behar du. Inigo, arratsaldeon! Arratsaldeon hirukote eta arratsaldeon ikusentzule guztioi, gu hemen anoetaren kanpoalde honetan gaude, kalejira hori hasiko den une honetan, eta esan dezakegu arratsaldeko 4 inguruan iritsi garela, inorretzegoen, baina, ordute erdian sekulako jende bila batu da, marea txuri urdina, kolore txuri urdina da nagusi, jendeak hasieratik lehen metroetatik jarraitu nahi duelako kalejira egun berezia delako, berriro ere Reala horrelako titulu bat ospatzen ikusteko aukera dutela jende askok, eta jende askorentzat lehen aldia delako eta ez dute une bat ere ez galdu nahi, eta ikusi dezakezuen nire inguruan zenbat jende batu den, esan dugu jendea poliki etortzen hasi dela, baina lehenengo etorbide hau dagoeneko bete-beteta dugu, dagoeneko nik uste dut lehenengo hilada horiek bete-beteta daudela, atzean ere jendea bada, jendeak agian ikusi ere ez du egingo, baina autobusak neiko altura badu jokalariak eta ikusteko, eta uste dut dagoeneko ia preste daudela irtengo diren autobusak eta jokalariak bertatik bertara ez, baina oso gertu jarraituko duena gure lankidea Diego Álvarez de Arkaia izango da, autobusetatik oso gertu joango delako. Diego, zegiro inguru horretan dena prestote dago?
Bueno, adirudi Diegorekin... Bai, lastar batean Iñigo. Lastar batean izango dugu Diego Alvarez Arkaiare. Diego Alvarez Arkaiak autobusarekin batera ibilbidea egingo du. Eta kontatuko dugu une oro autobus hori nun dagoen ikusiko dugu. Noski, baina kontatuko dugu une oro autobus hori nun dagoen eta zer nolako erreakzioa jasotzen ari den. Hori guztia Diego Alvarez Arkaiaren eskutik izango dugu beranduxeago. Esan dizuegu seirak aldera espero dugulako autobus hori martxan jartzea eta udaletxe aldera bat zazpirak eta laurden orduak esaten eta ez karazko sartzen esperientzia askorik ere ez daukagu, baina nolabaiteko esperientzia bai, eta halakoetan, hasieratik esango dugu, gehienetan behin ipen orduak ez direla errespetatzen ez behintzat ez zehatz-mehatz, baina tira ospakizun garaiare bada, eta pentsatzen dugu, bazuek ere bestaldetik ulertuko duzuela, eta, ulertu behar duenak ere, ulertuko duela, halako egun batean, zintzo demonio, ordu horiek etenak errespetatzea zaila izaten dela. Baina, Ana, Juanan, uste dut arazo badaukagula, anoeten gura begiratu nola dauden, eta hemen alderdi ere begiratu nola dagoen. Nunka bitu behar du jendea? Hemen, olako egunetan eta norberak ere, igual ukondu bat. Ondartzara joan beharko dute? Hoxe, behar bada, ondartzara joan. Maria igual geisten bada, hor txere lekua, baina egia da. Lehen jendez lepo dagoela, eta, gainera, eta kontu zibili egitezela guraldiarekin, gu ere Sevillan ale bili ginen, segulako, han beroa ondixe egiten zuen, gaur pelxio dago, ez hain beroa behintzat, baina, kabituko dira, nahi duenak, hemen lekua izango du, seguro. Ibilbidean ezear, kilometroak ere badaude, Juanan, tardetxo bat hartu eta autobusa hortxe, lehenengo lerroan ez bada, bigarren lerroan ikustea. Ikustea izan da garrantzitsua, egotea da garrantzitsua baita ere, jende asko gizu izan Sevillan egoterikan, igual aukera ez du izan telebista ikustetikan, eta hemen dauka aukera ona, ez, eta gozatzeko egun bada, ez, eta iruditzen zaite jokalariak ez dakit ikusiko dituzten ez duten ikusiko, alegin dugu bere jokalariak ere horra saltzen, eta baino gozatu ezatela denak, ez da dira zer pasatu eta gauzak ondo ateratzen dira. Hori da, Sevilla aldean edena Garbixamar joan da, eta hemen ere ala nahi genuke noski. Gu udaletxean gaude, eta udaletxeren, baina beste aldeko edo bestelako kokagune batean Iñaki Mikio lankide daukagu. Iñaki, arratsaldeon zuri ere? Bai, atxaldeon lankide guztioi, arratzale guztioi eta Euskal Telebistako ikusentzule guztioi hementxe gara Donostiako udaletxeko harrera aretoan. Hauxe izango da gaurko une garrantzitsuenetako instituzio nagusiak hemen izango dira, lehendakaria Imanol Pradales, diputatu nagusia Ider Mendoza eta Jakina Harrera zuzenduko duena, bertako alkatea Jon Intxausti. Hemendik handako irudia izugarria da. Hemen, esan, harrera areto hau, balkoien aretoa dela, jende guztiak ulertzeko, eta hemendik eskainiko dute kopa, jokalari txuri urdinek momentu garrantzitsuenetarikoa, harrera hemen zuzenduko du alkateak, eta jokalari kapitainek ona ekarriko dute kopa, eta hemendik jarraitzaile guztiei erakutsiko eskainiko die ikusiko duzu, hemendik handugun irudia, Sevillako kolorea, txuri urdina zen, asteburu honetan, eta gaur Kontxako olatuak txuri urdinak dira. Ikusten duzu sekulako irudia betetzen ari da alderdi eder leku hau eta, festa ikaragarria da, oraindikan ekitaldia hasi gabe. Ekitaldia hasi gabe bai, baina laster batean hasiko da, eta Asier Aranguren lankideare hemen inguruan daukagu. Asier Aranguren batipat jokalarien menpedo eta jokalarien zen izango da. Asier, arratsaldeon zuri ere, aurrera. Arratsaldeon zuei eta arratsaldeon ikusentzule guztiei noski hau ederra da benetan, orain Sune ari da hemen kantuan, trikitixa ere badu, eta zaleak gustora daude, egongo ez dira 5 urte, orain azkenengo kopa irabazi zuenetik eta orduan ezin ospatu, handia da gero ezin ospatu, orain bai, 2026ko hau bai, nahi duten moduan alaitasunez ospatuko dute eta gu hemen izango gara jakina. Eta zuek esan bezala, gero jokalariak ona, holtza honetara etorriko dira, eta hemen egingo dituzte, euren berriketak, hemen kantatuko dituzte nahi dituzten gauza guztiak, eta guk orduan ere protagonistak hartuko ditugu eta esan egingo dizuegu, euren hitzak zeintzu diren, eta galdetuko diegu nola dauden. Begira orain ere, bandera eta bufanda txuri urdin horiek. Behin da berriro ikusiko dugu irudi hau gaur hemen. Donostian, alderdi eder. Josune Lakiztain, Sune. Suneren inguruan badauko historia kontatzeko, baina lehenik eta behin iraarketarakoaz eta laster batean gatoz berriz ere kontaketa berezionekin. Gabonetako sua duan ikusten du, Gabonetako sua, eta denok, nahi badegu gehiago hasi bila, aukera asko dago eta denok, nahi badegu gehiago ez egon
Eskerrik asko. Hemen gara berriz ere zuzenean, Zoriona Reala saio bereziarekin ospatzeko garaia da. Larunbat gauean, edota igande goizaldean, nahi duzuen moduan, Realak kopa irabazi zuen laugarrenez, eta gaur ospatzeko eguna da, astelena da, baina eguraldi dotore daukagu, taldea eta zaleak ere etorri dira Sevillatik, eta gaur ospatza tokatzen da, eta hortan ari da talde txuri-urdinean laster batean hasiko da euren kalejira. Eta hainbat irudi esan dugu lehenago ere, baditugula erakusteko, eta beste Zubietakoak ere bai, talde atzo iritsi zelako, Sevillatik bueltan eta Hondarribian jende goldea, Zubietan jende goldea, atera aurretik ere jende goldea, jendeak bazuen bai eta alde ospotzeko gogoa, eta dena balio du, bazken finean, ikusten delako, jokalariek ez dute alakoetan askori behar izaten, baina ikusten delako benetako sentimendu hor dagoelako hemen. Bai, sentimendu hor dago, eta garbi erakutsi zuen, ez? Sevilla neon ginean, da Sevillan sekulakoa, jendetza zegoen, eta iruditzen zait alde hortatik gaina asko juntzitan, zarreraik gabe, bakatik taldearen ondoan egoteagatik, eta nik uste dut hori eskertzekoa dela, eta gero honea atortzen zeanean, begiratzen jende. Zegoen, gu lehenago etor ginen, taldea baino lehenago etor ginen, eta pila bat zegoen. Goizean, hor, zean aeroportuan Hondarribin eta gero bidean ere bai jende pila bat zegoen, eta Zubietan pila bat zegoen, gero eta gehiago etortzen ari zen, da hori eskertzekoa da, eta taldearen ondoan dauden seinalea da. Egin zuten gainera, alabago nolabaiteko improvisazio batean, aeroportura iritsi bai, da gero garai batean ligak irabazitako garai hartan eta herri ibili ziren, bestelako garaia ziren, berrogei urte pasatxo bat dira dagoeneko, baina, gutxienez Hondarribitik Zubietara arteko hainbat herritan sartu ziren, eta, berotasun hori ere jaso zuten. Bai, azkenean pandemia garaian irabazitako titulu hori ezin izan zutelako partekatu zaleekin, orduan arantzatxo hori kentzeko modu txikitsu bat, ez da xume bat izan zen, eta improvisazio bezala hori antolatu zuten eta jendeak erantzun egin zuen. Eta herri gutxi dira, ez dira kilometro asko, azkenean ez da Hondarribitik Zubietara, baina jendea berehala efekto llamada esaten dan hori ere. Aztatita batean. Sare sozialekin, azkar, zeituan. Orduan jendea hori animatu zen, eta gainera eguraldia lagune bai, igandea zen, eta titulua ospatzen hasteko beste urrats bat. Duda ezpirik gabe, eta lehentxako esaten aritu gara, Ana, azken finean, izaten duela guztiak ere arrazoi bat, eta, berala saipatuko ditugu arrazoi horiek guztiak, baina une batez, Anoetarakoaz berriz ere, Anoetak irudia ditugu hauek, eta autobusa bai prest joanan, baina jokalariak oraingoz ez, eta prestera berean Inigo Barrena. Inigo, balda mugimendurik hor. Momentuz, zuek zan bezala autobusa dagoeneko lehenengo joango den autobus hori dagoeneko irten da, txapeldunak jartzen du bere, aurre alde horretan, momentuz jokalariak ez ditugu ikusi, baina hemen giroa ere berotzen hasi da, gero eta zale gehiago, gazteenak ere ikusten ditugu, bufandak eta banderak astintzen, eta poliki igartzen da, badato erlat, jokalariak badato zela, eta, ordu lordena falta denean, Anoeta inguru honetan, zale beteta eta denak, jokalariak protagonistak noiz iritsiko zain. Laster izango da hori egon lasai, oraindik ere ordu laurdentxo bat edo falta da, baina giroa benetako hemen ere badaukagu, Alderdi Ederren alegia udaletxean eta lehenago ere ikusi dugu, Josune Arrakistain alegia, J Fuego kontzertuan, eta, lehenago esan dugu iragarkitara horretik, baduela horrek arrazoi bat, eta, arrazoia kontatu egin behar dugu gana. Zergatik ari da gaur Sune hemen Donostian kantuan J Fuego? Sevillan antolatutako jarraitzaileen gunea txiki geratu zen antza, horren beste, jende holde ikaragarria juntzangu gainera igarri genuen, bezperan, erdigunean Sevillan, jende guztia antxe zibilela, baina larun batean ostera askoz ere lasaiago egon ziteken, eta izan zen, denek fanzonera jontzutelako partidu hasi, baino dezente lehenago. Izan zen, bete intzala eta Sunek abestu bertzuenean, poliziak debekatu egin zion, ezin zalako jende gehiago sartu,
fanzon edo jarraitzaileen gune hortan, eta Sune haserretu gintzan. Berak abestu egin nahi zuen, partekatu egin nahi zuen une hori zaleekin eta ez zioten utzi. Orduan zer egin du? Gaur hemen jo, hau ez zegoen aurreikusita, berez protokoloan edo, deialdian nolabait esateko ez zegoen, baina Sunek lortu du behintzat zaleen aurrean abestea. Han nahi zuen, Sevillan, Donosti plaza juguna da gero. Eta bat esango du, Sune, bitzen da, kontzertuz kontzertu, baina musikaria beak ere badu, zenbaitunetan jotzeko indarra eta gogoa, eta ari da eta ikusi eta entzun egin behar dugu. Aupa Sune, aupa Josune, ari da, aldapan gora aldapan bera, aritzen ziren hauek are batean aldapan gora, eta gora, espaldian Real ari da, Mataratzoren eskutik, eta Mataratzoren eskutik era berean gora, ari da, Juan Alarrañaga, Mikel Oyarzabal, esate baterako, kapitaina, ez da, egin dakan honek tetxua, por cierto, bihar 29 urte egingo ditu, Mikel Oyarzabalek, baina, tetxua ipiniko dio, adinean aurre dijo bezala. Baina, horrengo ez zaio ikusten, Iruditzen zaite sekulako maila jokatzen ari dela, ez? Bai hemen, Realeat, sekulako maila dauka, baina selekzioa juten danean, bai, ez da nik uste alde hortatik eskertu behar dela bera hemen egotea, jokalariak ere eskertzen dute olako esperientzia daukan jokalari batez zelaian egotea baita ere, eta Mikel Oyarzabal derrigorrezkoa da hor egotea, ez? Maila honean dago, gaina gola dauka, denetik, danak ondo egiten du gauza guztiak, eta iruditzen oso garrantzitsua dela taldean. Kartujan, duela 5 urte, porteri batean sartu zuen, aurreko larumatean bestean sartu zuen, bietan ere penaltiz, baina hortan aparta da oso, eta bat esango dugu penaltiz sartzea, ez penaltik ere sartu egin behar dira, baina ez dira penaltia, Juananek esan du, lider bada, Reala Zaratago ere, enor, eta azken finean, esan du, Juananek berak ere, eskertu egin martzaio horrelan egotea. Jokalari batzu badirelako, bestelako urratsak nahi, batetik, badutelako hortarako aukera, eta era berean, gogoa ere bai, kasunetan, Mikeli aukera bai seguru, baina gogoa behin hemen, Donostian Realaren ikustetzen. Bai, hemen dauka gogoa, eta izena eta izana dauzkan jokalaria da, kapitaina da, Eibartarra, eta erakusten du zelaian. Eta gainera, Realean ere topatu ditu gogo betetzeko moduko erronkak. Ez da, Kopa irabazi du, Txapeldunen Liga jokatu du, Europa Liga jokatu du, hainbatetan gainera. Guzi Sorlot esate baterako, orain leporatzen dio Realtzalea Sorloti, etzuela jarraitu Realean, baina aurreko larumatean Kopa Realak irabazi zuen, Sorlotek ez zuen irabazi, esate baterako. Egiten dira postuak, Ondo tera daitezke, edo ez, eta, ikurrarentzako, nik uste Reala berantzako ona dala, eta bera ere oso ona Realantzako. Eta apostuak egiten hasita, apostua benetan latza, edota, bi apostu egin zituen talde txuri-urdinak aurtengo denboraldia aurretik, batetik Imanolen Aroa amaitu zelako, hori Oriotarra berak erabaki zuen, eta gero, lehenik eta ben etxe kontenatzaren alde, baina, kontuak ez ziren nahi bezala hasi, eta gero, Pellegrino Matarazzo ekarri ziguten Juanan, eta hasiera batean behin batenak ere bakaldezka, bere inguruan, zanodako referentziak, ezer ote da, zer ez ote da, apostuak egiten hasita, eta emaitzak ikusten hasita, ezin esan, bestelako horik, Pellegrino Matarazzorekin Realak asmatu du. Horrek ere, beste garai bat ematek digu, ez? Toxak etorri zen garai, eta beti horrelak gertatzen da, ez? Toxak eta zein da, zein etorria, egontzen Sporting Lisboan, egontzen, baina ez genuen inork ezagutzen, ez? Eta etorri zen, eta aurrera pauso bat eman zigun zergatik, gauza asko aldatu zituen, berak ikusten zuen taldeak bazaukala jokoa, eta bazaukala indar bat, eta beste puntutxo bat eman behar zion, eta berak eman zion. Eta hemen berdina pasatu da. Ez zuen inor ezagutzen zituen partiduak egoin bideoak eta da egoten dira, eta hor dana ezagutzen da, baina zuzenan ezagututa, garbi erakutsi zuen, hemen egunero irabazi behar da, jokatzea, azte bukaeran. Eta hori garbi erakusten du taldeak, ez? Ez dela, berak ez da inorken eskontzen, berak egiten duena da, honenak pintzen ditu, momentu honetan ze jokalari behar ditun, eta hor asmatu egin du, oso osorik asmatu du, ez? Eta nik uste dut jokalariak ere,
sinisten dutela benetan entrenatzailean gain. Eta hori garrantzitsua da, olako bat etortzea kanpotik ez dugu ezagutzen, jokalarintzako ez da txarra izaten, ona izaten da. Zeratik entrenamentuko lan hori behartu egiten du, behaiek hobeto egin behar dute, gauzak hobeto egin behar dira, zergatik, ez nahi ezagutzen da, erakutsi behar diot, nik 11ako neotean nahi detela. Eta horrek taldeak gazten du, eta irutzet hori pasatu zela Matarazona. Etxeko entrenatzaile batetik zetorren talde txuri-urdina eta zer nolako aroa, gainera Emanolena, berriz ere etxekoaren alde egin zuen Realak, ondo bidean noski beti ere, baina batzotan, Juanan berak ere esan du, halako talka bat ere behar izaten da, haize freskoa, ekarri kanpotik, eta, atea zabaldu, lehioa zabaldu, eta, ikusi bestelako metodologiak, bestelako kudeaketak, jokalariekin, azken finean, da, kanpotik etorri da, eta hizkuntza arazoa tarteko, baina jokalariekin bat egin du, eta, emaitza gotxe daude. Eta haize freskoa ekarri du, eta entxufau egin du, ez? Plantilla osoa jokalari guztiak entxufatu egin ditu, eta hori bere meritua da. Nik uste gainera, ez dakit, gu kazetario bezala eta bere prentsa aurrean eta ez dakit oso jarrera adeitsua erakutsi zuen, oso gertukoa bezala, ez? Berehala danok pultsikoan sartu gaitu, emaitzak laguntzen duten noski. Eta zeran komentatzen zen, Mataratzoren lorea, ez? Baina lorea pasada. Hori pasada, eta berak erakutsi egin du, eta aurrekoan ere koparen atarian banan-banan denekin hitz egin zuela, hori askok egingo dute noski, baina berak ere hori esan du, azkenean irabazin gaitu. Baina sinisteko modukoa da, zergatik, kalean ere berdina delako. Kalean ere, edozeinekin gelditzen da, aldu neurrian ulertzeko moduan hitz egiten du, eta iruditzen zait hori ona dela, ez? Bere jarrera, berak ipintzen duena bere lanagatik eta bere gauzak esaten ditu edozeinekin, eta egoten da, kalean hartzen du batekin, gelditzea nahi du batek, eta gelditu egiten da, argazki aterako dugu, eta gainera hitzegin egiten du beraiekin, tokatu zaio batzuei baskari bat egiten eta Mataratzoan ikustea, eta utzi egiten diozu, ez, ze zango digu, baspada utziko du, ez, berak esatizu, etorri, eta berak egiteko da, olako nortasuna dauka, eta gertutasun hori dauka, eta nik uste dut bizitza nola balima da, barruan ere entrenamentu garaian eta jokalarien jarrera berdina izango duela. Ikusi besterik ez dago nola besarkatu zituen jokalariak, haina handia da, ematen zuen, ez da, ezala hartz bat, ez, beran hartze txikia hartzen, nola, ez, jokalariak. Paulo Marin esate baterako, Hori da, argazki hori. Sarkada hori, Hori da, bai. Horre, persona bakarrak. Aita batena, aitona batena, ez, bai. Baina persona naturala, eta hori gaur egun, doi, kasi, kularen munduan, jakin badakigu, alako izarkutxu ikaragarriare bada, eta, divismo, talakoak esaten ditugu, eta tartekaren ematen direlako, baina, persona naturala izateare, bada nolabaiteko doaia gaur egun, behar bada luke izan beharko, baina bada, eta hauxe da, edo honek ematen du behin ipein naturala. Rarabiz esaten dana, ez da, baina hori naturaltasun hori, sekulako giroa, kalean. Ari dira. Alkatea nahi zutenean galdera pare bat egiteko. Segi, Iñaki, eta lehenengo galdera egin beharko diozu. Ikusi, bere etxean, eta bere etxe aurrean, zer nolako giroa dagoen, Aurrera, Iñaki, aurrera. Hori da, bere etxean da, bere etxe aurrean, hori izango da nire lehen galdera. Hau da irudia hemen dikan duguna. Donostiar guztien etxia, neria ez da, Donostiar guztiona da, baina bai, sekulako irudia, uste dut bizitza guztian zehar gogoratuko dugun momentu horietako izango dela, ez? Eta, topera ospatzeko aukera baldin badaukagu, kristona izango da, baina nik uste gaur hemen, Realako jokalariek taldeak oroar jasoko duna izango dela Donostiar guztien besarka da infinitua, eta honek nik uste gutxi barru eztanda ingo dula. Aizu, Jon, orain dela 5 urtekoa desberdina izan duzen, baina 5 urtetan 2 kopa. Oitu ingo gea. Aizu, ez dira ohitura txarrak, ez? Nik uste ohiturak pixkanaka egiten diala, errepikatzen direnean, zerratik, ez? Horrelakoako Donostiara ekartzea, ez? Gainera, futboletik arago, aste honetan zer askotan ari gara esaten. Hor balio batzuk badaude, esfortzua dago, nortasun propioa eta emaitzak, eta hiriak Donostiarrok horrekin bete-betean bat egiten dugu. Beraz, arrakasta kolektiboak ere baditugu hauek, propioak dira. Badakit, zuk zuzenduko duzula harrera hemen dikan udaletxeko harrera, konta iguzu nola izango den? Seitan abiatuko da autobusa honuntza, eta ia da tartean, Donostian danez, propioak ditugun elementuak ere sartu behar genitula. Eta hemen, jende asoko esaten du, Donostian dena, danborra joaz ospatzen duzu, bai balada, eta gaurkoan ere, eta nahi izan dugu gainera, etxeko txikiena gonbidatzea, horrek ere nik uste keinu egiten diola, hemen ere arrobia badagoelako, eta ez hori bakarrik, kopa honek zerbait berri ekarri du. Belaunaldi berri batentzako aukera izan da. Aurrekoak bizitzeko aukera ez dugu izan eta, ez? Baina, danborra da izango dugu, Joslontxos txaranga ere gurean izango dugu,
dantzariak, jakinak, Kresala taldeko dantzari finak, eta gero hemen balkoi honetan, urtarrilaren 20an hain simbolikoa izaten da balkoi horretan, edo 87an, edo 19an neiskekin hain simbolikoa izaten da izan zen balkoi horretan, kopa ikusiko dugu, eta danak geure burua eta geure bihotza islatuta ikusiko dugu kopa horretan. Ea dena ondo ateratzen den eta Gipuzkoar guztiek gozatzen dugun. Zalantzarik ez daukat, alaxi izango dela. Eskerrik asko eta aupa Reala. Segitezagun aurrera eta kontaketarekin eta Ainhoa Forundarena dugu kasunetan hitzeske, hainbat eta hainbat zale dagoeneko ikusten ari gara aurrealde horretan, goiztiarrenak ez dakit, baina kasi goiztiarrenetako batzuekin izan da. Ainhoa Forundarena lankidea, aurrera Ainhoa. Milaka lagunen artean hemen daude, lehenengoak iritsi direnak alderdi eder honetara. Goizetik etorri dira, bi gurasoak eta bi alabak. Oianerekin gaude, Oiane lehenengoak izan zeate, noiztik zaudete hemen? 12ak aurrera, hortikan. Argi eukezute, goizean etorri da. Bai. Animalekin hau apeteko zela eta azkenean lehenengo filamen gaina egon. Olakori biziko aldegu inoiz berriro. Galdera, a ber, noiz. Gurasoak bizi zuten, baino gu ez. Orain izan da lehenengo aldia. Atzera begiratzen badugu, sekulako jendetza dago eta zu hemen aurrean. Sekulako jendetza dagoela atzean. Jende pilo bat, eske banekin. Eta zuek hemen aurrean. Hori bai. Horrela ikusten dugu ondo errealakoi. Nor daukazu gogoa ikusteko? A ber, denei. Baina Remiro gehiago. Eskerrik asko familia. Aio. Eskerrik asko familia, eskerrik asko Ainhoa, eguerdiko 12 hortxe, eta 6 ordu beranduako, zintzo demonio behin ordua beteko bat dugu. Inigo Barrena, Realeko autobus horrek hastear edota bideari ekitear behar du. Alaxe da bai, 3 minutu eskas gelditzen dira txapeldunak, kopako txapeldunak abian jartzeko, eta hemen gauden orduerdi honetan behintzat jendea etorri aritu. Ez dakit alderdi ederren lekurik duzuen, baina hemen behintzat jende pila bat dago, eta ez dakit nor sartuko diren guzti hauek. Esan dugu, autobusa dagoeneko, prest da lehenengo autobus hori, jokalariak joango diren autobus hori, eta esan dugu baita ere Diego Álvarez de Arkaia lankidea egongo dela dena bertatik bertara jarraitzen oso gertu, eta uste dut Diego dagoeneko prest zaudela, segiro duzu autobus inguru horretan. Hementxe dena prest dago, leku privilegiatu batetik jarraituko dugu Realak autobusean egingo duen ibilbide hau. Autobusa begira non daukagun, liga honetan jardunaldi retroa izan dugu, pintaxa autobusa ere, bada pintaxa eta retroa, eta garai retroetan eta pintaxetan bezala gaur autobus honek Real txapeldunak, Realareko jokalari txapeldunak eramango ditu autobus honetan 87an bezala. Dena prest dago hemen, jokalariak joango dira lehen autobus honetan, ondoren bigarren autobus bat joango da, eta bertan estafa joango da, noski, eta bertan Pellegrino Matarazzo adibidez, talde hau gidatu duen entrenatzailea, bertan bigarren autobus horretan izango da, DJ bat egongo da bigarren autobus horretan, eta hemen ikusten ditugu bultzadako kideak jokalariei harrera bat egingo diote, orain segundo gutxi barru aterako dira hemendik eta harrera egingo diote, hor ikusten dugu amaieran bigarren autobusa prest dagoela, hemen milaka pertsona daude jokalarien zain, eta hemen dena prest dago jokalariak anoetatik ateratzeko, eta alderdi ederrera, udaletxera joateko, beraz, segituan aterako jokalariak, ea momentu hori ikusteko gai garen. Minutu eskas, gelditzen da jokalariak irteteko eta esan bezala harrera egingo diote bultzadako kideek, ondoren hasiko da kalejira hori eta dagoeneko hemen begira da guztiak autobusera begira ikusten ditugu. Arratsaldeko 6etan esan bezala kopako txapeldunak abiatuko direlako Donostia guztian zehar arituko dira, eta duela urte asko, 87an egin bezala Donostiako kaleak zeharkatuko ditu alderdi ederrera iritsi arte, esan bezala minutu gutxi, dagoeneko arratsaldeko 6ak dira, eta berehala irteko dira, kopako txapeldunak. Une hori berehala iritsiko da, eta une hori emango dugu, baina ikusi bien bitartean arratsaldeko 6etan nola dagoen, hemen, Donostiako udaletxeko kanpoaldea, alderdi eder alegia, hor dagoeneko lehenako Inigo Barrenak esan du. Ez dakit alderdi ederren nola zaudeten, baina hemen jende asko zere gehiago ez da kabitzen. Hemen ere ez dakit gehiago kabitzen den, baina edozen kasutan denak ere hartuko ditu noski Realak, nola ez ditu hartuko, hauek eta denak eta gehiago ere hartuko ditu, talde txuri urdinak, azken finean, ospatzeko garai horretan,
beti ere muga guztiak egin ditu, denare zabal-zabalen hartu beharra dago, eta, gaurkoaren onotik seguru gaude belanoldi berriak ere, berra da baten bat edo beste izango zen zalantzetan, erralekoa izango, tenaiz izango, lorpenek ostarako ere balio izaten dute, sentimendu hori berri ere, indartzeko eta zergatik ez, eusteko bakoitzak bere kolore horiei. Autobusa ikusi dugune batez joanan, nolabait mozorrotu egin nahi omen izan dute, zuenarekin alderatuz edo, zuena bestelakoa zen, ez tokate alde, oso desberdina da, mundua berari asko aldatu da. Dan aldatu da. Gizarteare bai, danak aldatu da. Dan aldatu da, nik uste hau ere aldatuta dagoela, ez? Gu herriz ginen baita ere, ligak eta irabazi genituenean, eta da arantzazura junginan. Baita, pentsa. Pentsatu. Gasteizea, pasakinan... Denakaritzara, ez da? Eta gero arantzazura, da nik uste danak pasatu genituela. Gaur aldaketa bat, ez da, ez da tirutza aldaketa txarra denik. Laroita zortziarri ez da, Gipuzkoa, Laroita zortziarri, alkate jaunak eta izan ditugu, handereak izan ditugu egunotan, baina, une batez, berriz ere, Ainoa Forundaren aitza eskedugu. Ainoa, nahi duzuna berriz ere aurrera. Eta oraingoan belaunaldi berri batekin gaude, bi neskatileekin, eta hain zuzen ere kontatu nondik etorri zeaten, eta zergatik? Bilaunatik etorri gara eta mutilen sinaduran nahiko genituzke jaso. Bai, zer gaude ospatzen gaur? Gaur irabazintzuten kopa eta orduan ospatze etorri gara. Nesken kopa ospatu zenuten? Bai. Bai, ez da? Eta orain mutilena? Bai. Zenba jende dagoen hemen? Zenba jende? Asko. Gehiagi. Aizuek klasera juntzeate? Bai. Eta ze kamisetakin juntzeate? Realekoakin. Haupa real ez da. Eskerrik asko neskak ondo pasa. Zuei. Bianatik Donostiara ere bai, klasera mendira ez dakit joan diren denborak behar batako itzean bai, baina ez dakit. Atxer, gu hemen barrualdean gaude, zu kanpoaldean zaude, ikaragarrizko erudiatako zu zauden inguru horretan, ez da? Aurrera, Atxer? Bai noski, sekulakoa eta zuek aipatu bezala, jendea, baina orain Oiartzabalari da, esate baterako berriketan hemengo pantalla handietan, eta jendeak erantzun egiten du, lehen hemen DJ ere izan dugu, jendea animatzen ere bai, prest dago, jendeak festa nahi du, jendeak ospatu egin nahi du, eta naturala da bai, ze lehengo hartan ezin ospatu orain 5 urte, gaur bai, eguraldia ere daukagu, lehen esaten genuen, Sevilla ematen du honek une batzuta, baina honek itxasua dauka, honek kontxa dauka, eta Donostia da. Jendea lasai, kantuan, pozik, gustora, alaitasunez, baina batez ere jokalariak noiz etorriko zain. Laster, Atxer, laster aztoratuko da jendea hor, Inigo Barrena, ano eta inguru horretan dagoeneko jokalaria somatu ditugulako. Laster baten autobusera ego eta martxan jarriko da kale jira. Alaxi da, hemen dagoeneko festak egindu estanda, ikusi ditugu bultzadakoak banderak astintzen, baita bufandak ere, jokalariak nik hemendik urruxamar ikusten ditut, baina uste dut dagoeneko irtenak direla, eta une batetik bestere egoko dira autobusera, orduan hasiko da ibilbidea, eta lehen minututik, leheneko metro horietatik zaleen, babesa zaleen berotasuna eta zaleen bultzada jasoko dute, errege kopako txapeldunak direlako, eta gaurko egunak alaxe merezi duelako. Real zaleak, familia txuri-urdina urte asko zeramatzan, familia txuri-urdinak horrelako egun bat gabela, 27tik alegia, antzekotasun gehien agian, lehen mailara igo zirenean izan zen, baina gaurko oso bestelako gauza bat da, eta ziur guztien oroitzapenetan geldituko den eguna izango dela gaurkoa. Esan bezala, jokalariak dagoeneko nik uste irteten ari direla, baina uste dut eta oker espaldi manago, eta alba dugu behintzat, Diego Álvarez de Arkaia, horringuruan dabiltza jokalariak, ez da? Dira jokalariak, dela minutu batzuk atera dira. Estafa eta entrenatzailea, baina hemen dago kopa, hemen daude Igor Zubia eta Mikel Oyarzabal kopa eskuetan, kopa altxatzen eta autobusera bidean, lehen mailako jokalari guztiak eta baita arrobikoak ere atera dira, Anoeta kanpotik eta bultzadaren babesekin eta zale guztien, Anoetara gerturatu diren zale guztien babesean badoaz autobusera eta jokalari guztiak kamiseta berarekin goazen Reala kapeldu urte guztien ondoan agertzen dira ikusten
Ikusten ari gara bai, Diego Alvarez Arkaia genuen kontaketan, baina irudia berak bat ere kontaketarik gabe ere nahikoa indar badu, bueno, hausi da arratsaldeko lehenengo irudia. Arratsalde dagoeneko lehenengo irudia utzi digu. Autobusera egotzen jokalariak, bultzadak, bueno, gaur ez dago partidorik anoetan, gaur partida baino garrantzitsua dago, gertatzen ari dena, eta, bueno, hortxe, anoetara joan nahi izan duten, eta hortxe ari gara ikusten, irteera hori nolako izango den, eta Ana, Juanan, hor ere begira, hemen goitik, jendetza, noetan. Bai, jende pilo bat, hurbildu da horra, eta bueno, normala gainera ez da leku txarra, ez da, ikusteko, bertari ikusi ditzazkezu, plantilla guzti, eta gainera ez autobusean igota, baizik eta, bueno, zeure neurrian, ez? Etxe, begien parian, eta bueno, eta kopa ere eskutan daudutela, eta poliki, eta horre momentu oso politia, oso leku aproposa iruditzen zaitolako ekitaldia handi bat jarraitzeko. Kopari ondo heldu bertzaio, Bai, badaukagu, Sergio Ramos, bai, jauna. Ez alda alakori gertatuko, Mikel Oiartzabal eta gainerakoek zainduko aldute kopa, hemen ez gaude, horren ohituta, hemen tarteka 5 urtez behin edo, bueno, hartu du, bestelako ohitura realak, baina, bueno, ez da horren beste irabazten hemen, eta behin irabazten hasita, zaindu, garaikurra merezi du, eta Inigo Barrena, ez dakit zurekin hartumanetan jartzeko moduan gauden berriz ere, bueno, bai, ez da, hortxe den Inigo, bueno, horrentxe bai, jokalari dagoeneko, autobusera egotzen, hemen irudia, bigaren bisuraino, goraino noski, hemen behan inok ez dugu nahi, hemen goian jongo dira denak, eta, bueno, laster batean jarriko dira prez, lentsako DJ moduko bat ere ikusi dugu autobus horretan, ez da kirori faltako, eta freskagarriak ere uste du, freskagarriren bat edo beste batela. Inigo, hortxe dituzu jokalariak? Bai, freskagarriak edo beste zer ere, bai, jokalariak dagoeneko lehen autobus horretara igo dira, kopa ere ikusten dugu, eta zaleen berotasuna igartzen ari dira, hemen jendeak, hemen estanda egin du festak ez delako gutxegorako, une batetik bestera irtengo dira, dagoeneko ikusten ditugu, bai, Mikel Oiartzabal, baita Igor Zubeldiare, esan bezala, jokalariak joango dira lehenengo autobus horretan, bigarrenen estafa, eta hirugarrenean, zuek esan bezala, DJ moduko bat, musika eta kiroa jartzen, kirorik ez da faltako ibilide guztian zehar, eta une batetik bestera jokalariak reala martxan jartzen da. Laster izango da hori, lehentxago esan dugu, berez arratsaldeko 6etan egiteko zena, bueno, 6 eta 7 minutu dira, okerez panez, oraindik ere ez da bitza horren berandu, eta esan dugu, alakoetan orutegia betetzea benetan zaila izaten dela, baina, bueno, testu ingurari dagokionez edo eta, bueno, argazkeri berari dagokionez ana. Kamiseta, ospakizuneko kamiseta guztiak ere, batzen batzuk edo, bat baino gehiago, bueno, euren inguruko bandera eta keinuak eramanez, ezta? Bueno, lehengoan erala gertatu zelatun batean, Jon Mikel Aganburu, Venezuelako bandera esate baterako, Susitxe, Txaleta Tzarrek, Kroaziakoa, bueno, ikurriak ere bainoski, txekoek, bueno, bakoitzak bereak. Hori, aprobetxatu egin behar da, gainera, ez, erakusleio politia da, eta ez gehan norbera, beran herrialdeaz eta beran nortasunaz arro onbea da, eta erakusteko leku dotorea. Ikurrinak ikusi zidan gehien bat, noski, hori hola da, baina baita esan bezala, hori Venezuela edo Kroazia, eta bueno, eta hori euren herrialdekoi erakusteko oso urrutinago, baina ni ere txapelduna naiz. Inigo Barrena arrankatu duela, badatozela, Realeko jokalariak. Badatoz txapelduna, badatoz errege kopako 2026ko errege kopako txapeldunak une batetik bestera, dagoeneko bufandak airean, baita banderak ere, eta zalek lehen unetik, Realeko jokalari animo mezuak ematen txapeldunak direlako, eta ez da gutxiagorako, ikusten dugu hemen ke artean datorre autobusa, baita, bueno, estelako bandera eta bufandekin, jokalariak ere ikusten ditugu, dagoeneko, lasai xamar daude hasiera batean, baina ikusiko dugu ibilbide guztian zehar, ziurazki, bueno, astoratzen ez dakit, baina eurak ere postasun hori erakutsiko dutela lehen minututik, eta nola ez, autobusaren goialde horretan, pare-parean, lehen lerro horretan, aurten irabazi duten erregekopa, Lerralen historiako laugarren erregekopa, eta, bueno, bide ematen duena behintzat, duela 5 urte eginez bezala, aurten zaleekin batera ospatzeko, bueno, beta ematen duen erregekopa hori. Hementxe gu abiatu gara, autobusaren aurretik gaude, eta ikusten ditugu autobusaren aurrealde horretan, Gonzalo Guedes,
Carlos Soler, baita Aritz Lustondo ere, Mikel Oyarzabalekin batera, bengalak alde batetik bestera, eta hemen avenida honetan ikusten dugu jendez benetan lepo dagoela, eta jendea pozez txoratzen hemen txapeldunak ikusten. Bultzadako beste bandera handi bat ere hartu du jokalariren batek, eta hori astintzen dago alde batetik bestera Takefusa Kubo. Beraz, gaurko festa hasi besterik ez da egin, eta benetan gozatu egingo dugu arratsalde benetan polit honetaz. Ari gara dagoeneko bai, eta ikusi, ano eta pixkanaka alde batera utzi, eta, maran jarraituko du oraindik ere autobus horrek. Poliki, mataratzo bezala, poliki. Baina ez dago presarik, Presarik ez dago, nik usten dut, zaian behar dago, lako ospakizun bate ospatu behar dago, eta denak ikusi behar dute hori, eta iruditzen zait martxa hortan ondo dabiltza. Mikel Oyarzabal, Aritz, Gonzalo Guedes, hasiera batean eurak koparen ondoa, baina, une euro bat emat izango da, eta, gero etorriko da ezagunen bat, eta bat bajango da, agurtzera, beste batek ere hartuko du kopa eskuetan behar bada, hauxe da, ospakizuna, eta kapitainak behin hasiera honetan, edo bi kapitain behin koparen ondo horretan. Hori, hasiera itezela dantzan eurak, eta gurtu ezatela jendea, Ondiokan igual xokean daude. Ez zuten igual oindala hori 48 ordu ez zuten hau espero eta begira. Ez, eta arrezkero ospatzen ari dira, Hori egia da, Baina gaztea dira hauek, ondiokan indarra daukate. Hau sasoia daukate, Juanan, garai horretan sasoia izaten da, Zakigu Getaferen kontrako partioa nola iritsiko dira, naperri bai bezala, igual atzeratzea igual eskatu beharko da, baina tira, gaur ospatu egin behar da. Eta bere alasiko dira gainera DJaren doinu horiekin eta hortxe, saltzan sartzen. Eta bien bitartean, noetan entzuten ditugun hainbat eta hainbat kantu, eta honek hasiera baino ez da hau, eta, suiziriak eta lakoak ere bai, Inigo Baranek esan digu, takek kubo berak ere hartu mendu balako bat, hori bak ere bertzen kubok, hori bak ere bertzen kubok, benetan jokalari berezia da, eta lehengoan hasiera gurin ere, mantzizkion, eta zenbait perla, zelaian, perla ondixen marra da, eta zelaitik kanpo ere benetan, badu, nolabaiteko bizipoz berezia, eta, kubok ospatzen ere, nonbait asmatuko du, eta asmatzen ari da, take kubo. Inigo Barrena, oraindik era noeta inguru horretan, 10 inguru horretan, Realeko autobusa. Bai, dagoeneko 10ko etorbide honetatik aurrera doa, poliki mataratzok esaten duen modura, eraltzale guztiek eman nahi dizkiotelako babesa jokalariei, animo mezuak ere bai, eta zuek esan duzu, jokalari asko oraindik, patxan samar ikusten ditugula, baina ziur minutuak aurrera joan ala, ziur ibilbidea aurrera joan ala, animatzen joango direla, zaleak ere horretarako daudelako, eta benetan ikusten ari garen irudia ikusgarria da, zenbat Realeko bandera, zenbat Realeko bufanda, zenbat Euskal Herriko ikurriña dauden, guztiek Sevillan egon zirenak, Sevillan ez zirenak egon hemen Donostian egon nahi izan dute gaur, eta, esan dugu, ea non sartuko diren guztiak, baina garrantzitsuena, importanteena, Realaren jokalarien ondoan daudela, eta erre kopa horren ospakizuna bertatik bertara bizitzen ari direra, orain arte belaunaldi askok egin izan duten bezala. Esan dugu, Reala badoa poliki aurrera, Mataratzorekin poliki azitzen, baina sekulako abiada hartu du, eta horren erakusle gaurko ospakizun hauek. Reala badoa, eta, gutxinaka, joango da, alderdi ederrera iristen, giro paregabean noski. Hemen txari ikusten jokalari guztiak saltoka, Mikel Oyarzabalek eusten duen kopa hori, eta bestela jausiko den autobus horretatik ez zen izango lehenengo aldia hori ikusten dugula, denak esan behar dugu ondo hidratatuko direla, eta esan behar dago jokalariek gaur entrenamendu bat egin dutela, ez da pentsatu jaigiroan ibili lagun hauetan, gaur entrenamendu bat egin dute, koparen erreplika bat du umetxo batek, eta hor ari dira umeak agurtzen jokalariak umetxo hori agurtzen esaten ari zaio Wesley ia kopa txiki hori, kopa erreplika hori botatzen daukan umea, baina ez esan di hori bererantzat izango dela, eta hemen orain jokalari guztiak jendeari agurka milaka pertsona Madrileko etorbide honetan, eta denak saltoka orain berriz ere jokalariak saltoka, eta momentu benetan politak ikusten oraindik ere Mikel Oyarzabal kopa eskuan, eta Carlos Soler haien, eta Aritzen Lustondo autobus honen aurrekaldean daude.
Asko balio du honek Juanan, asko balio du zenbat eta zenbat belaunaldi halakorik bizi gabe eta horientzako guztientzat pentsa honek ze indar duen eta Realari berari sentimenduari dagokionez ari naiz orain zenbat ematen dion halako lorpen batek. Pila bat ematen dio, ez? Halako lorpen batek eta jendea hola ikusteak, ez? Eta iruditzen zait garrantzitsua dela. Sevillan pila bat ikusi genuen, baina gaurkoa zoragarria da. Hor bizitzea, zure ondoan daude, gertu daude danak, zu ikusten dituzu, hori zoragarria izaten. Ematen duana beti Barcelonak, Real Madridek, Atletico Madridek, ez? Baina, bueno, alegia, gehienetan ohikoak irabazten dutela, baina ohikoak beti ez, tarteko gertatzen diralakoak ere eta gertatu da zorionez. Bai, hori da. Eta gero nik uste gaur ere ospakizunetan eta netzako jende gaztiak, ez? Hau ikusi alizatea. Umeek, nerabeek, hori da, ez? Hauek ez dute ikusi, 2021 bateko akaso batzuk bai, baina ezin ospatu. Orduan horrek ere asko engantzatzen du, ez? Zeure taldea da, eta hola ikustea, talde garailea hola ikustatazu ere horren parte izan alizatea lotura berezia da taldearekiko. Iñaki Mekeoren gana jobardugu ondoren, Iñaki Meko korrezka naiz, Gipuzkoako diputatu nagusia, Eider Mendoza dukazu ondoan, ez da? Aurrera Iñaki? Bai, alaxe da, hementxe daukat, Eider Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusia, kaixo Eider. Batzalde onda nahi. Hauxe da, nahi genuena. Sevillan antza zinen, ikusi duzu nola dena, esate dute, Sevilla tiene color especial, baina txuri-urdina zanan dana, hemen ere bai txuri-urdina, junet zirenak hemen dia danak elkarrekin ditugu. Hori da, guk aipatzen genuen, nahi genula danok gozatzea, Sevillan egon, edo Lazkaon, Hondarribin, Irunen, edo Donostiako kaleetan, eta gaur garaipena danok elkarrekin ospatuko dugu, eta merezi du Realak, eta merezi dugu zaleok. Elkarrekin ospatzea garaipen hau izugarria izan dalako, eta gainera uste Realak oso ondo irudikatu duela zer den Gipuzkoa eta zer den gure herria, ez? Saiatua, etengabe lehiatzen dana haundienekin, baina zer eta geu danatan onenak, eta hortaz benetan merezi dugu alako ospakizun bat, Realeko jokalariekin ospatzea, maila ikaragarria eman dutelako eta adirazitu dutelako zer dan lidergo naturala eta zer dan elkarrekin aritzea sendoago izateko. Hortaz oso pozik gaude bai. 5 urtetan, 2 kopa irabazi ditu Realak, baina haze aldea, orduan ezin izan genuen Realzaleok behar bezala ospatu, esan duzuleno merezi genuela, hau merezi genuen, merezi zuten Realzale guztiok. Merezi genuen guztiok eta biak elkarrekin ospatzeko aukera hori benetan zoragarria da. Eta merezi genuen, lehen osaten nun bezala merezi genuen, balore horiengatik, taldi beran ere komunidade oso sendoa garela erakutsi dutelako, eta hemen Realak neskek eta mutilek kopak irabazi dituzte, eta gu gaude oso eskertuta jokalari guztiei, egin duten ahaleginagatik, egin duten esfortzuagatik, eta aldi berean ere gu zer garen mundu zabalean adirazi dutelako. Eta hortaz, diputatu nagusi bezala oso harro sentitzen naiz, Realeko jokalari ez, baina aldi berean ere Realzale ez hau futbolaz asko zaratago doa. Eta komunidade bate osatzen dugu elkarrekin eta danak elkarrekin pozik Sevillako kaleetan txuri-urdinez, ez baitzeon beste koloreik. Eta ze poza, elkar ezagutu, elkar ikusi, elkar agurtu, dana gainditu du eta benetan jendeari opa diot gaur benetan gozatu dezala hemen Donostiako kaleetan, hainbat lekutatik etorri da jendea, etorri gara, eta elkarrekin ospatuko dugu. Oso ondo, arro egoteko modukoa da, goza hau Eider. Hori da, zeueke bai. Eskerrik asko. Reala zorionak Gipuzkoa eta zorionak Euskal Herria. Hori da, zoriona. Zoriona Reala bai, Zoriona Reala eta horixe da gainera gorko saioaren izenburuare, Zoriona Reala ospatzen ari gara, ospatzeko modukoa delako, eta batematek esango du, nahikoa da, nola izango da nahikoa, gizarteak, munduak, aspaldian gainera, bestelako albisteak asko ematen dizkigu, denak ere edo gehienak txarrak, eta aldian aldiko alakoak ere ondo, gustora asko hartzen dira, eta bai, neurria nahi bada, baina ospatu egin behar dira, entzun eta ikusi!
Ez dago tarterik, alegia jenderik gabeko eta zalerik gabeko tarterik ez dago. Eta esango nuke dagoeneko ibilbide osoan horrela izango dela. Eta hor, esieni atzealde horretan jendea bai ikusten da, baina atzerako doa jende gehiago. Ibilbidean, kalekiran, eurekin bat eginez. Eta balkoietan ere bai, ez da? Hori San Fermin, hori entzerroak eta ikusteko leku politiak etzaten die, begira hortxe. Gaur zutena txuri urdina da. Oida. Hauek erari dira, Juana. Ospatu behar dute. Jende horren aurrean asandu. Ez du bezain ondo, Jon. Zunek egin duen, artista bera da. Juana, nahi bat eta nahi bat kontu. 5 urte zuen Reala berriz ere txapeldun. Duela 2 urte Atleti txapeldun. Nino bentsat esan da nago ingurukoei, gaztetxo jari naiz, ez oitu alakoetara, ez oitu. Futbolak zoritxarrez bestelako joera bat hartu duelako, talde boteretsuenek asko gastatzen dute eta geroz eta gehiago gastatzen dute, eta norabide horretan geroz eta zailagoa da, bestelako heltzea, alegia, beste ikusten dituzten ogia apur horiei eustea. Eta tokatu zaigu, azkeneko urtetan ez zorionez, batzuekin eta bestekin, eta, esan ari gara, ospatzeko momentu dela, eta hortan ari dira. Eta, ana, ikusi dugu hor, Sevillan taldeak irabazi du, eta taldeko izarrak Marrero eta Marin beste izango ziren, baina beste izar handi bat badu Realak, eta oraintxe ikusi dugu hor. Hortxe txurdin. Ikusgarria da, benetan, zaleekin zer nola, gaur egun konektatuta alakoitzak esaten dira, horretxe bai bat egin duela taldearekin, txurdinek alegia. Futbola non, txurdinan. Reala non, txurdinan. Ospakizuna non, txurdinan. Bai, asko konestak dudunik, gogoan dakat, behian ginala, lanean aurrekoan Kartujan, eta antxe azaldu ziren, Atletico Madriden maskota ere, bai, eta bueno. Txurdinekin. Bai, beti txurdinekin, eta benetan, denak saludatzen ditu, igual da, aurkariak, bertokoak, denak, meritua daka, hor barruan doan personak, hori bezan beharra dago, egiten zuen beroarekin, antxe nole bilizan, alde bateri bestera, baina txurdin beti hor. Aparta da, eta persona ipatu duzu, ez dugu inolako pistarik emango, baina persona bai. Eta persona horrek benetan ikara ere ezkonbenitua du, eta ja, zertxi bai xereago jarrita, ezta? Benetan, artista da. Juanan, txurdin, maskotak, zuen gara nalako horik etzen, Estelako, asko aldatu da guztia, Bai, dena asko aldatu da, nik uste dut ondo dagoela, Horlako bat eukitzea, gaina umentzako, gazteentzako, eta horren gazteak ez diren entzat, Zatezuna konektatu egiten duzu, eta nire uste oso lan hona egiten duela, Bai, benetan, eta, Euskal Telebistaren esartu dugu, maletatan nola egiten zuen, da, oso urduri zegoen txurdin, da, Sevillan atrajea ere sartu zuen, edo soinekoa, eta, egia esan, taldeak lan handia egin du, baina txurdinek ere, benetan, Sevilla aldean lan asko izan du, fantzonean, zelaian, tanean, denetan behar izan du, eta gaurreari da. Eta jokalariak autobusean da, bera oinez garri dute, gabuna, letxe, autobusean juta ere batzuen txurdin. Asko okupatzen duta. Hori izango da, baina nekatuko da txurdin. Ez dela, Sevillatik buelta nekatu da, teoriko zen, baina, hortxe txurdin. Eta hortxe jokalariak, hortxe aritze lustingo esate baterako eta hortxe kopa, Zorioneko kopa, hortxe dago kopa hori, laugarren ez Realak badu, gizonezkoetan, nesketan lehentxako bota dute, bienako bi neskatila horiek, 2019an Realak irabazi zuen kopa, Granadan. Eta Atletico Madrilen auka. Atletico Madrili, bai. Kaso horretan emakumezko buruz. Hori da, Gonzalo Arkonadaren taldeak, ez da? Ez Miguel Arkonadaren anaiak. Presidente entrenatzaile zala, eta ardan ere, Atletico Madril zan favoritoa, agian gizonezkoen kasuan baino favoritoagoa, ez? Final hartan. Eta ustekabeko galante eman zuen talde txuri urdinak, eta hortxe jarri zuen gainera emakumezkoen futbolaren panoraman, erakusleioan, lehenengo lerroan. Eta orduitek aurrera sekulako garapena izan du, eta ikusi du gaina txapeldun liga jokatu duela, eta berriro finalera iritsi izan, Barça guztidun horren kontra, ez da Zaragozan, orain 3 urte. Baina tira, hortxe daude. Eta horten segulako denbora jakiten ari da berriz ere, eta 3. bat dira ligan, eta, okero handirik ez pala, berriz ere Europan izango da, talde txuri urdina, emakumezkoi buruz ari gara kaso honetan, eta hori bakarrik ez, Naikari Garzia, zen duen orduan, 2019 hortan, gol bat egin zunetakoa bintzate, bai Naikari Garzia, eta orduko taldetik Nerea Izagirre da oraindik ere taldean dagoen, eta Nerea Izagirre Tolosarrak, hortxe jarraitzen du, eta emakumezkoen taldeari buruz ari garen ez,
esango dugu, oro har, APRB presidente denetik, Realak, bueno, dagoeneko, hiru kopa dagoeneko badituela, gizonezkoetan eta beste bat emakundezkoetan. Eta bien bitartean, bueno, berez ere jendetzari ikusten ari garen une horretan, eta hor orain bestelako gune batean esartzera doa autobusa, eta horre behalde horretan, behin bueno, alderdiareko irudia ere ikusten ari gara, itzeskere bai okerrezman naiz, Ainhoa Forundarena, ezagite Ainhoa berriz ere entzuteko moduan izango den, Ainhoa, alba duzuta entzuten, baldin baitu zu bentzate, nahi duzunean aurrera. Alderdi ederrera oraindik kopa ez da iritsi, baina badirudi baiez guk hemen daukagu, Xabierrek eta Ibaiek egindako bat. Bueno, konta, nola indezute hau? Bueno, egun batzuk kopa egiteko, eta tutorial bat ikusten YouTubetik. A ber, nik kuriosia dakat, kopa irabazi baino lehen hau edo ostian? Lehenago, Sevilla eramateko. Hau Sevilla eramandeu, kanpo barruan egon da, eta mira, hemen bizirik jarraitzegu. Eta jarraitu bezala, ez da? Bai, hau etxera, de recuerdo. Hemen ere, behitu, danak bizkarrea ematen nahi dia, orain ospatzen nahi dia, superpolitia izaten nahi da. Bai, Bizipen hau zoragarria. Bai, bizita hau inkreiblea da, kanpo bizi genduna. Hemen egon martzinaten zalantzega. Bai, hau ikusin behar genuen. Gaur jai eskatu ez dute? Bai, eskola eta gero, Gogo ematei kopa etxea eramateko, Bai. Eskerrik asko mutila. Bestelako kopa zen hori, baina Sevilla aldean ikusi dugu kopa batana, ez dut uste hori zenik, esango nuke Sevilla aldekoan geratuko zela. Ja, ben ospegizunetan hasita, baina, bueno, artista batzuk bat dira tartean, eta ikusi horiek esate baterako, bueno, bestelako kopa batekin, YouTubeen begiratu tutoriala egin. Bai. Bueno, baizu, bakoitzak imaginazioare badu, eta sormenare bai, eta, bueno, barakoak ere gertatzen dira, eta ematen dira. Bai, kopa bat baino gehiago ikusi dugu Sevillan, ez gara asko mugitu, ez da, lanean jardun dugulako, baina, bueno, pixka kuskuseatzen eta bai, giruan sonatzen badagoela hori artista zen hori, bueno, azkenean ere Euskal Herrian ere aratosteoko, karnabaleko, iauteriek ere indarra handia daukate, eta jendeak badauka, eskutako trebezia hori, olako gauzak egin, eta erakusteko. Eta lehentxeako okerren zpanaiz horri Oskarson ere ikusi dugune batez autobusaren goialde horretan, Juanan finala behar badatzen izan, horri Oskarsonena izan zuen aukera bikaina eta etzuen asmatu eta gero penaltian ere, kale egin zuen. Baina, bueno, bidean azaldu zen, eta Mataratzo etorri denetik ere, bada beste jolari bat urratxa manduena. Bai, eta horrela paso bat manduena, eta gainera nik usten dut, atatzen bagoitzean, ez dakit zergatik, baina arriskoa eta golaukerak izaten ditu. Gero gauzatu, ja beste gauza bat izaten da, baina taldeari beste puntutxo bat ematen diola baita ere, eta ondo sartu da, eta gauzak ondo egiten ari da. Beste batzuek gehiago kostatzen zaie, baina bera oso ondo ikusten da, eta ematen du beti hemen egon dela, eta iruditzen hori dela gauzari gonena. Gola erraz egiten duana, eta oso gaztea da. Bai, gaztea da, eta hori Juanak esan duena, azkenean, bueno, ere konfiantza eman dio, eta beti hori azaltzen denean, beti daukagu sentsazio hori, zerbait pasako dela. Eta aurrekoan pasatzekotan zorian egontzan, etzan gertatu, baina bai, urratxe aurrera egin du, eta berai ere nik uste dut beste gorputzaldi bat ikuste zailo eta beste aldarte batean dagoela ere, prensarekin hitz egiten duenean ere bai, konfiantza handiagoa dauka eta iritsiko da bere momentua jarraipen gehiago eta bere ez dakite, zehaztasun hori islatzeko aukera gehiago izango ditu eta aprobetxatuko ditu, seguro. Eta bien bitartean, basate baterako Sergio Gómez, ezta? Sergio Gómezek bere palmaresan, bere kurrikulunean, bestelako lorpenak ere bat ditu. Baina partaide eta horren beste minutuz, eta, bueno, protagonista izan ez, alakoak gutxi izango ditu, Joanan. Bai, oso gutxitan etortzen da, ez, olako jokalari bat, ez. Badaukala bere aldetikan maila ona, iruditzait oso ondo sartu ala taldean, gauzak oso ondo egiten ditu, asko mandio taldeari, bai atzen jokatzen duenean, lateral bezala jokatzen duenean, baita zelai herrian jokatzen duen ere, nik usten dut oso ondo sartu dela taldean, da hori oso garrantzitsua, horako jokalari bat egitzea, tekniko hori jokalari hona da, eta asko ematen dio taldeari, ez, eta horako bat egitzea taldean, asko ematen dio, gauzak ondo, gazteentzako ere bai, ikustea, ze maila daukan, horrek ere, horrela poso bat ematen dio beste, eta olakoak etorri ezkeo asko erakusten dute, ez? Gerretzen dena oso zaila da olakoak etortzen. Eta asmatzea da benetan ez zaila noski, hori zioka futbolak ere, egia da Realak behar badana aspaldian ez, baina
lehentxeago jokalari gazten aldeko apuesto egiten zuen, orain ere bai, arrobikoa beti hor dago, eta, bueno, ikusten ari gara, eta, aipatzen ari gara egunotan, esate baterako Pablo Marin, eta Unai Marrero bera, Pablo Marin berare, arrobiko produktu bat bada, arrobiko jokalari batek bada, baina hori bakarrik ez, era berean egin du, Soler, Gedez, bestelakoen apuesto ere, alegia ja horren gazteak izan gabe, bere egunean erakutsi bai, baina halako talde erraldoietara ere, joan ziren, talde erraldoietan behar bada, norbera bere erakustea ez da erreza izaten, eta ematen du hemen, asmatu dutela eta, bueno, aurkitu dutela euren tokia. Hori da, Balentzen zeukan tokia, Solerrek hemen topatu du PSG-en, bueno, pixkat, zailtxeo izan zuen bide hortan, bueno, atzera pauso egin zuela zirudiela, hemen bere lekua topatu du. Eskarmento handiko jokalariak dira biak alabiak, aipatu dituzun biak esate baterako, bai Soler eta bai Gedez. Hau ere bai, niko guandakat Ipuruara etortzen zanean ere bai, ura deialditik kanpo zegoenean, lasaiago, oso momentu honean zegoen, eta berriro diot, Solerren kasuan bezala, puntu hori berreskuratu du, bigarren gaztetasun bat bezala, ez da veteranoa, baina bigarren gaztetasun bat bezala, aurkitzen diot nik mutil honi, eta honek bai daukala txispa. Aurrekoan gogoratzen baduzu, engenuen inkesta bat, ez da, Sevillan, jarraitzaile, talde bietako jarraitzaileekin. Aukera izan ezkero, aurkako taldeko zein jogalarik enduko zenuken. Eta, bueno, gure kasuan, Realaren kasuan, Oiarzabal, Takeku, Oskarson, bueno, bale. Baina bestea, baina Gedez, baino gehiagotan aipatu zen, eta normala. Gedezek beti sortzen duelako zerbait, eta aurrekoan ere, berak izan zuen aukera lehen zatian. Solerrek eta Gedezek beste aurkitu dute euren etokia hemen Realan, eta Ainhoa Forundarenak ze aurkitu ote du zu Ainhoa, aurrera Ainhoa. Tolosatik etorretako ama semearekin gaude, hementxo da lehenengo filan. Ondo, guztua. Hemen zeharki ikusiko. Bai, Iruterritan etorri gea. Ondo. Kikin. Bai. Endetzari gabe. Bai, beroa da. Nor nahi ez dute ikusi bere? Barrero. Gure heroia izan da. Bai, hombre, da gero Marin de bai, penalti ona, da hoi, Realako irabazteko garrantzitsuna. Goiz etorri zeate, bero egiten du, baina denak merezi du, bizitzeko historikoa den gauza bat ez da. Bai. Zuretzat lehenengoa gaina. Ez, bigarrena. Hori ez genuen ospatu. Oia. Batzen lehenengoa be. Bai. Zakigu errepikatuko da, baina aprobetxatu ezagun ez da. Eta espero dugu baiet. Eskerrik asko Ainhoa eta eskerrik asko Bigote, Tolosako gazte horrek behar badak gazetari bezala ere bihar edo etzi izango du, izango du lana, natural da, serie demonio eta lehenengo, ez bigarrena. Ez tegit, urteak ez ditu asko izango, baina, bueno, espan ikusi dugu zerbait gazte horri. Takekubo, bien bitarten irudietan, eta Diego Álvarez Darkaia, nun zaude, konta ikuzu? Bueno, oraintxe Amara Plaza Hotelaren parean gaude, bihurgune honetan, eta hainbat momentu aipatuko ditut, autobusak geldialdi tekniko bat izan du bi momenturengatik, lehenengo bat jokalari bati uste dut Gonzalo Gedez izan dela mobila errepidera jauzi zaiola, eta momentu hori baliatu dute bokadilozko lau poltsa autobusera jartzeko, eta jokalaria gozeaz pasatzeko, eta indarrak hartzeko. Gero Marrero ikusit benetan momentuaz gozatzen, baina ez beste jokalari batzu bezala saltoka zegoelako, baizik eta barandian eserita zegoen, momentu jendeari begira, irrifartxo batekin, eta esaten, bere gura esaten lortu dugu, hainbat urte pasa dira, azken kopa lortu genuenetik, baina ezin izan genuen, hau gure zaleekin ospatu, eta oraingoa bai merezi genuen, eta hau da Reala, hau da Gipuzkoa, eta hau da guk merezi genuen momentua. Eta beste bat, zale batek bengala bat bota du autobus barnera, eta hor, aritzen usten dokartu bengala hori, eta kapitainekin egin du bileratxo bat, piztuko dugu, ez dugu piztuko, azkenean, aritzen usten dugu, piztuko dugu, eta ara, Gaitzerri. Hemen daude jokalariak, orain eseri egin behar izan dira arbola bat dagoelako hemen, baina danak
gozatzen, gero beste zale batek matrikula bat bota dio Marrerori, Marreroren izena zuelako matrikula horrek, beraz ez dakigu Marrerok gero etxe eramango duen matrikula hori, eta esan behar dugu Alex Remirok kopa honetan gutxi jokatu duela, eta oso pozgarri eta polita da ikustea atzo Instagramen Alex Remirok Marrero bere aldizkideari jarri zion zu esanez 5 urte hauetan merezi izan duzu isilpean lanean ibili zarelako eta momentu zurea da merezi duzu eta zorionak txapeldun kopa zurea delako. Orain Mikel Oyarzabal ez da lehenengo lerrotik ez da kendu inolako momenturik txaleta dago orain aurrekaldean, Lukas Utxitxere ikusten dugu aurrekalde honetan, zaleen babesa izan dute eta jokalariek bai banan koparekin argazkia atera dute eta ziur batek baino gehiago kaldatuko duela bere WhatsAppeko profila, adi kopa, ia erori eta Jonander mugendu edate prentxako ardura una joan berretzan da, hemen kargu hartu dio Mikel Oyarzabal izan du kapitaina danerako zera, eta orain kopa heldu behar duzu txaleta txarrekin batera, ze bestela hemen ez dugu inolako disgustorik nahi, batzuk hemen alboetan bere lekua hartu dute, baina beste batzuk oinez autobusarekin doaz, eta dana gozatzen, erreala kantatzen, txapelduna gara kantatzen, beraz, arratsaldoa oraindik ere hasi berri da eta luze izango da. Zenbat irudi, zenbat kontu eta zenbat sustore, bai, zaindu dezala Reala Kopa, zaindu dezala Reala Kopa, Juanan, Gonzalo Guedesek telefono dota mugikos berria erosiko du, baina, bueno, bai, karo, behetik ezpadako itik arriskoa dago, eta batek eskuetan hartzen badure arriskoa dago, baina, bueno, telefonoa apurtu baldin mazaio bentzatek edezi, berria erosiko du Portugaldara, baina Kopa bentzat zaindu dezatela. Eta hasier, 2 mitartean, alderdiarren kanpo alde horretan, lehentxago behin ipein bai, Txurdin Izarra. Bai, zuek aipatu duzue, lehen Txurdin ez da, Xurdin deitzen ziotenan Sevillan egon ginenean, haiek andaluzek badakizue Txurdin esateko eta Xuri Urdin da olakoak esaten zituzten, baina hemen sekulako giroa dago, gainera hemen dabiltzan profesionalek ere oso ondo egiten dute lan hori ez da jendea animatzeko, ereserkia kantatzeko, orain beste abesti batzuk, eta gainera nola hemen pantailetan Realaren ibilbide hori, kalejira hori dagoen, gustora dago mundu guztia, egunak ere laguntzen du, txaloka, dantzan, hori ematen du irabazteak, poza, alaitasuna. Hasier eta jendeari dagokionez, batemak gehiago kabitze alda hor, ze gauza bat esango dizut, autobusarekin batera jende mordoska bat, realtzale mordoska bat bidea elkarrekin egiten ari dira, denak ere alderdiderren amaitu nahi dute, baina uste dut lanak izango dituztela, ezta? Lanak izango dituzte bai, baina zuek lehen ondartza aipatu duzue, eta gero Kontxako ibilbide hori orain entzun, Aitor Zabaleta kantuan hemen, hori ere garrantzitsua da, izan ere Atletico Madrilen kontra irabazi du Realak, eta danok eduki dugu Aitor Zabaleta gogoan. Orain hemen alderdi ederren ere horixe ari dira kantuan. Hori ere izan duelako, bai, final honek, 28 urte eta gero, Aitor Zabaleta omentzeko urtero omentzen da. Abendu partio horretan, zorio ezteko gertaera ora, eman ondotik, urtero, gogoratzen da Aitor Zabaleta, ano eta barruden ere, jakine badakizue, armailak baduela izen hori, baina hori ere bazuen final honek, eta hortan ere asmatu du taldeak, hortan ere, bere omenaldia, bere ekarpena Aitor Zabaleta eta bere sendiak. Bai, da gaina sendiak biziki eskertu du, ezta, egin zaion omenaldi hori, 12. numeroarekin kamiseta atera zuen Mikel Oyarzabalek koparen gainean jartzeko, eta norbait hau entzuten ari bada, eta ezpadaki Aitor Zabaleta Bastion, 1903 uste osala, Frente Atletikoko eskuin muturreragoko mugimendu bateko partaide batek, Ricardo Guerra deitzen zen gizon batek, mutil batek erail zuen, UEFako partidu batean, Realak Atletico Madrilen kontra 1988ko abenduaren 8an jokatu zuen partidu batean, ez zegoen arazorik, esan nahi dut, ez da liskar bat, baizik eta euskaltzaleen kontra jo zutela, muturreko jarraitzaile horiek, Atletiken kontra aurretik 2 aste lehen hau ere saiakeran bat izan zen, eta Izar taldekoak, Opeñakoak hartu zituzten hor jomugan, eta euskaldun bat
erail nahi zuten, eta Aitor Zabaletari egokitu zitzaion, hain justu, beste ama seme batzuk beste arren. Eta hori tragedia bat izan zen, eta nik uste dut gainera hor mugarri bat izan zen, eskuin muturreko taldeen kontra borroka bat abiatu zalako Aitor Zabaletaren sindikoek eta ingurukoek bultzatuta. Eta hori tragedia latza izan zen eurentzako, baina hor eskertu egin bartzaile egin zuten borroka, hor mugarria sortu zalako, eta hortik aurrera pauso dezente hemen diralako ez nahikoak, eta gu ere eta Euskal Zale desente bildurrantzian ziren, ia Sevillan zer gertatuko, zorionez ez da ezer gertatu, saiakeraren bat edo izan omentzela badirudi, eta ez zen ezer gertatu, baina Aitor Zabaletaren tifo atera zutenean, aurrekoan Kartujan, hori karragarria izan zen, eta Mikel Oyarzabalek bere kamiseta gainean jarri zuenean kaparen gainean, ere bai. Olio Ipurdia, jartzeko modukoa, gertaera salagarria, gertaera tristea benetan. Eta gaur, urtarrilako gehiote da gaur. Juanan, Donostia aldean, Azpeiti aldean ere, bai noski, ondo estimatu duzu, tanborra da, Bai, tanborra da, bai. Umeak eta gu baino gehiago, igual, ikusten dut oso polita dela, gazte gola ikustea. Tanborran bakarrik ez, Real Saleak bai, eta ikusten dut hauek gogoratu dutela ez, egun hau. Hirurehun bat omen dira, Talentzako alkate jaunak ere esan du, ematen du, joera daukagula beti ere, tanborradaren inguruan ospatzeko. Neurri batean, bai, ez da, baina, oso berea du, Donostiak hau eta Azpeitiak ere, bai. Ia, hori da, bai Azpeitia, bai Donostiak. Gaurko eguna seinalatua da, eta, tanborradari keinu bat ere, bai. Bai, Sevillan izan genuen, ez da ere, berrogei bat lagun izan ziren, antxe kupelak eta tanborrak astintzen, eta desente girotu zuten gainera, berez beroa zen giroa, baina gaurkoa, eta gainera aurrak ez, hori urtean behin, ateratzen dira, hori hogeian, antxe eguerdian, danak iguraldira begira. Beti ere zalantzan, egin gotera, zotera, egingo, ospatu gotera, zagoela bonotza, hainbesteko izaten da, baina hori izaten da txasen. Gaur euri konturik ez dago. Ez, hor gozatzen ari dira, eta begira, euren momentutxo ere badaukate. San Sebastian egun ez dingu dugu aldatu, notarriako hori izan darko da. Bazoan, ez gara, olatu handietan, edo ura handietan sartuko, baina... Baina, damorra jotzea, hor da, naturala da. Keinua noski, alako egun seinalatuan, tanborra dare bai, sarri egiri martxa, eta anuetan ere, 15 hemen ez dugu esango, baina, alako garaipen handiak ematen direnean, ere, sarri egiri martxa hori azatzen da, tokatzen da, ospatzen du, eta kantatzen du jendea. Hori da, ospatzen dute, eta okeres banago gainera orain, jokalariak eta kamisetako eta oparitzen ari ziren, ez? Kamiseta berezia sortu baitira, txapeldunak, kamiseta hori orain oso kodiziatua izango da seguru asko, eta, batipate aurrentzako ere opari politia da, tanborra da, opariak, eta ona, eguzkia, ospakizuna... Eskatzen hasita ez dago gehiago eskatzerik. Eta kamiseta kontuak eta aipatu ditugu, kamiseta guztiak saldu omen dira, realeko dendak guztietan, eta batek edo bestek zuzendaritzari ere leporatu dio. Zergatik ez kamiseta berezia finalaren arira. Aperri bai presidentari ere entzun genion, demorarik egon ez delako. Duela 5 urte izan zen, baina duela 5 urte gogoratuko du. Jendeak, zaleak gogoratuko dute, nola 2020 urtean jokatu beharrekoa urtebete berandago jokatu zen. Eta orduan denerako demora izan zen egia esan, ez da gizan bat izitzen genuen finalaren inguruan, izango teda ez otera izango jendearekin ez, atzatu egin dute, azkenean, orduan denerako demora izan zen, eta baita kamiseta berezi bat ateratzeko ere, baina kasu honetan kamiseta bai, baina jokatzeko kamiseta ez atera. Ezin izan da atera, presidente jauna pentsa dela esan zuen, zula demorarik eman, eta, egia esan, pentsatzen dugu, ateraz gero, sukarrak ere, izaten ditu alako gora berak, eta seguru gaude asko salduko liratekela, eta reala berak ere nahiko zuen atera, hori marketingeko beste alor bat ere badelako, baina itxura batean ez da demorarik izan. Eta ez dago kamisetarik, bestelakoa, baina jokatzeko. Horiek ez badaude beste hori merchandising klase bat, ez da, sortu dana, eta beti sortzen dana, ez da, bufandako taldeetako kolorekin, eta baina hori, kamiseta horren kasuan, pena, baina, hori, denbora gainera etorri zaie, eta ez da astirik egon, baina, beste merchandising zea askoriken, eta atondu leike etxea, bulegoa, kotxea, o nahi dana.
Eta lehentxeago joanan, aipatu ditugu hainbat jokalari, ikusi ala aipatu ditugu, ala tokatu direlako, etxekoak oraindik ez ditugu aipatu. Arrobiko lana, Zubietan, esate baterako, Unai Marrero atepean, Jo Martin, Estelai edo atzealde horren erdialde horretan, Aie Muñoz, Jon Gorrotxategi, hilabete eta gero, berriz ere finalean, hainbat eta hainbat jokalari, hori ere bada Reala, hori asko da Reala. Hori pusketa handi bada. Besteak pusketa txikiagoa dira, ez? Maila igual gehiago, baina pusketa txikiagoa dira. Realak horti bizi behar du. Baina guztiak lan hona egiten nahi dela. Sanse behitu nun dago, bigarrengo mailan dago. Horrek esan nahi du, inok ez dauka. Lehenengo taldeko bakarra da, eta irutzeit horrek garbi esaten duela, zen maila dagoen, ez, arrobian, eta irutzeit hori aprobetxatu behar dagoela. Irutzeit finala jokatu duten jokalari horiek ere, esperientzia hona izan dute, gauzak ondo egiten nahi dira, behetikan indar askokin datoz, eta goikoak behartzen dituzte ondo egotea baita ere, ez da, nik uste hori da gauzari garrantzituena. Realak beti arrobiari begiratu behar du lehenengo. Eta gero, hortikan aurrera, kanpora begiratu, ez? Eta arrobiak bere lana egiten ari da, oso ondo egiten ari da, egon nintzen arrobia ematen duen zelagunarekin, eta zan nion, hau pusketa handi bat zuena. Zuagatikan dauden lekuan. Kanpotik ekartzen ditu, bai, ikertu behar didanak, baina gehienak hemengoa dira, eta nik uste hori aipatu beharra dagoela, ez? Lan hona egiten ari da Reala, gauzak ondo egiten ditu, eta zoriondu behar da, ez, arrobiko lana. Asko ematen dute taldeariana, jokoari dagokionez bai noski, baina bestelako zaugarriak ere bai. Esate baterako nortasuna. Azpeitiar batek, lehengoan, atepian egin zuen egiteak, horrek ikaragarrizko indarra dauka, baita reantzalean izateko. Bai noski, nik uste, gauza biak ondo ustartu dituela Realak, ez da? Hori, izena dutenak, baina arrobikoek ere, izana handia daukate, izena behar bada ezain beste, baina izango dute, hor daudelako eta erakusten ari direlako, eta dana ustertzea da gakoa. Ia ba. Kalagarri da, Oiartzabal hotxerik gara ikusten da, zesanik ez, ez da bakarra, Barrenetxea joan da esate baterako azkenengoan. Hori da, eta ikaragarria, lan hori ere, eta hor ere lan handia egin dute baita ere, hori entrenatzaile, Sergio Francisco berak, Jon Ansotegi ere horari da, ez da? Hoi ere, nik uste ere meritu eman martzela, eta gainera, hori biekalabiek kopan ere parte hartu zuten, eta bat aratzoko, okerrez banago, kopa irabazi duen talde bakarra da, osea, 3 entrenatzaileek parte hartu duten talde bakarra dela Reala, historian sartu da horregatik ere bai. Horregatik ere bai. Eta Diego, historian kale jirau sartu behar dugu bai, kale jirauek historian, eta horretarako zure kontaketa behar dugu. Aurrera berriz ere, Diego? Bai, hementxe gaude, eta orain dirudi Irraleko jokalariak beroa egiten duela esan dute, eta tira, txampaina atera, eta hemen dauden zale guztiak txampainarekin buzti dituzte, ikurriñak botatzen ari dira jokalariak zaleei, opari bezala, eta, beroa egiten du, hemen itzaletan ondo gaude, baina merendatzeko ordua da, beraz, jokalariak ere patata poltsak hartu dituzte, eta zaleei bota dizkiote. Esan behar dago, hemen etxe artean gaudela, eta etxe batek bere ateak zabalik izan ditu, eta ere serkia bere bozgora gaiuetan jarri du, eta ere serkia entzun da kale osoan zehar. Horain, azer nolako buia dagoen hemen kalean, eta etxeko balkoiak Realeko bufanda eta banderekin atonduta, irudia oso polita da, orain Barrenetxea etorri da aurrekalde honetara, bista honetaz gozatzen ari da, Mikel Oiartzabal ez da kopatik kendu, eta orain beraien artean hitz egiten ari da, Barre Algara beraien artean, zeuzrak esaten ari da, euren artean, eta arrobiko jokalarientzako ere momentu benetan polita izango da, otxien ikusten dugu orain koparekin, argazki bat atera nahi dugu berarekin, eta benetan polita izango da, haiek ere Reala dira, eta lehenengo kaporak eta normalean arrobiko jokalariak izaten dute indar asko, orain berriz ere txampaina zaleentzat, batzuk nahi dute txampaina hartu beste batzuek, Sergio Gomez egon hor txampainarekin, eta esaten nintzena arrobiko jokalarien garrantzia, haiek ere txapelduna direlako, Reala arrobia da, eta kanporaketetan arrobiko jokalarien normalean izaten dute garrantzia handia, gero kanporaketa gaur da gero eta gutxiago izaten dute, baina Realak haiei ere lekua egin die lehen autobusetan, jokalariak bakar lehen autobusetan, bigarrenean
estafa, eta Lebrino Mataratzarekin batera, beraz, bi autobus honetan, hauekin, bagoaz udaletxeruz poliki-poliki. Poliki, bai, horixe da aspaldian, realean moda-modan dagoen esaldia dauta hitza, eta poliki, badator bai. Badator Reala, Asier, Erne hortaz, zuzaude kanpoalde horretan, eta Gabriela kontuzea. Realtzalea, laster batean, horendik ere, poliki, baina seguru, poliki baina seguru. Esan nahi dut, Realaren kamisetak ere esaten du bai, poliki, baina gero esaten du baita ere beti aurrera, eta horixe erakutse genion Mataratzori. Eta zuek esaten zenueten lehen Mataratzo zein garrantzitsua izan den, alturak ere laguntzen dio, Oso gizon edukatua da, hizkuntzak espainolez guk uste baino gehiago ulertzen du, Eta bere altura horretatik esaten dituen gauzak ere errespetua sortzen duten noski, entrenatzailea aparta izateaz gainera. Poliki badator eta poliki hemen ikusten dituzue, umeak prest tamborrari tamborra jotzeko, beti ere gazte eta ezain gazte, alaitasunez, Realak egin duen balentria hau ospatzeko izan ere, horixe da alde nagusia orain bosturtekoa eta oraingoaren artean. Orduan ez zegoen festa hau, hori etxeetan izan zen norberak bere etxean edo bere jendearekin egin beharrekoa, gutariko batzukan egon ginen Kartujan eta zein desberdina denez. Hau sentimendua da, hau Reala da. Hauxe da bai, hauxe ere bada Reala eta ospatzeko momentua da, eta ospatzen ari da, eta, bandera arraldiak ere bai, autobuse barroalde horretan, balkoietan jendeare bai, ikurriñak, Realeko banderak, autobusaren paso horretan, eta, tarteka lasaiego jokalariak, beste batzuen aurren lasaiez, Juanan eskerako izan entrenatu duten, ze txampaina talakoak ere ikusi ditugu, eta Arne, asteazkenean bordalaz datorreta, Kakontu bili behar da, Te aterako te da asteazkeneko partidu horretan, Getaferen aurka, auskalo. Bai, gaurkoak. Gaur ondo bukatu. Hori da. Jendeakin gozatu eta eta gero etorriko da beste momentu bat. Hauek ez dira Renko Ebonepul bezala, atzo Amstel Gold Race hartu, eta beti sari bezala, zerbeza ematen daan, eta uko indizion. Eira, hauek ez. Txerindulariak, beste gauza bada, egia da. Bai, txerindularitzan, deanean dago zaindu barra, gaur egungo goimailako kirolean egia esan zaindu gabeko saririk ez da izaten. Baina, zorionez balako tarteak ere izaten dira, eta, esan dugu, lehenago ere, ez dira beti tokatzen, eta nola ez diren beti tokatzen, ospatek egin behar. Oskarsonen abestia, horren honetan Oskarsonen abestia berriz ere, eta tartean ezagunak, eta alakoak ere ikusten nonbait, eta horiek agurtu ere bai, eta horre bestelako, lerketa txiki bat ere bai, baina era kontrolatuan, une batez beste zerbait pentsatu dugu, bai. Orain ematen du bestelako zalegune indartsu batean sartzela doala autobusa, horre gauzak estuxe mar dira. Ez dira, antolaketa lanak ere berezidu berea, oraingoz benetan dotore, ezin baita pentsatu, hau igandetik gaurra, alegia, bi egunetan prestatu denik, prestaketa hauek aspaldi xamarrekoak dira, beste etxonek ere, emankizun hau egiteko, behar zuen informazioa, eta informazioa bakarrik ez, bere ekarpenak egin ditu, eta bat baino gehiago egin ditu, gertatzen dena da noski, hau guztia bizitzen ari gara, Unai Marrerok esate baterako bi penaltik ere zituelako, Paulo Marinek bera sartu zuelako, alegia kopa irabazi duelako Realak, isilpean mantendu barra daude, bestelakoan, ematen duelako kopa irabazitzat ematen duela talde txuri-urdinak kasunetan, eta etzen ala, baina hau antolatzeko bere demora behar izaten da, eta antolakotarrek oraingoz behin oso irudi dotoreak utzi dizkigu, esate baterako etxonek ere, helikoptero baten aldeko apuestu egin du, bi dronen aldeko apuestu egin du, eta goi alde horretik ikusten ari garen irudi zoragarri hori, horren ondorio dira, horren erakusleio dira, eta hori guztia ere esan barra dago, eta esateko tartea ere badaukagunez, esanak eratu. Mikel Oiartzabalek ez dago kopa saltzeko, Ana? Ez da saltzeko kopa. Ez da egite, Eibar inguru horretan badakozu zerbait, eta Mikelek hortxe hartu du tokia, hau ez dago, bere toki edo bestela, esainote klubean, kapitan bezala, ire ardura kopa zaintzeadek. Joander mundu batek, Diegok esan du, Joander mundu batek lehen horra arriskoan ikusi du kopa, eta esan dio. Eskerrak baten bat, kapitaina lasai antzean badabilen, barrualde horretan. Erondiukan bidea badukateta, eta gero, alderdi ederren, zalei erakutsi behar ere hori ondo zaindu beharreko garaikurra da bai.
berriz ere ematen du, kale hartzen da sartuko dela autobus hori, eta izaten ari da, benetan indar handiko irudiek ari gara ikusten, eta, bueno, pixkanaka, dagoeneko ordu beter ere badua, kale jira hau, eta ari dira orduak gutxi asko betetzen, baina honetan Iñaki Mikeo berriz ere hitz eske daukagu, eta Iñaki nahi duzunean aurrera berriz ere. Hementxe da, Atxaldeon Imanol. Arratsaldeon. Bai, hemen txegarela, irudia sekulakoa, traineroak ere ikusi dituguzo, arraunlari izan zeak, Gipuzkoa arrakemen danak. Etorri direnean batzuk, zegoen naiz ja eguerditik Donostian, bazkaltzen, eta ikusi ditutik, eta haina hemendik dagoen irudia, bikaina eta derra da, ez da? Hau merezizuen realtzaleak, Nik uste dut futbolak sortziola realari pixkat gaur bizi ari garen hau, ez da? Ze oain dela 5 urte, pandemiaren momentuan etzen posible izan, eta uste dut beharrezkoa zela. Euskadira 5 urtetan, 3 kopa, Realak 5 urtetan, 2 kopa, arro boteko modukoa. Bai, nik uste dut realtzaleak arro etokeoak, baina Euskaldunok orokorrean, ez da? Ze ez da bakarrik, ze gertatzen ari dan futbolaren munduan, saskibaloian ere, oain dela, jabete batzuk, Baskoniak ere kopa eraman zuen Gasteizera, eta arabara, nik uste dut dela momentu oso importantea Euskal kirolaren inguruan, eta hori ikusten da lan ederra eta ona egiten ari dela taldeetatik, baita noski, futbolean eta Realak kasunetan egiten duena, eta Robia ere, nik uste dut importantea dela kontutan izateaz, partiduan egon ziren arrobiko hainbat, ez? Bai, egon ziren, eta hor aipagarriena Marrero, gurea. Marrero bain bihurtu da gure arkona da berri, ez da? Baina bai, nik uste dut lan oso nahiten ari dela kirolaren munduan gure herrian, gure nortasunarekin bat datorrena, nola edo ala. Eta, goza dezagun garai hauetaz eta une hauetaz, eta bereziki gaurkoan Realarekin batera. Oso nahi, Manol, zuk ere gozatu. Bai, eskerrik asko. Bai, garte. Imanol Pradales, lehendakari jauna, bere gunean arraunlari izan dakoa, eta kiroltzalea, oro har da, gustora noski, gustora eta arro beste euskal talde batek, eta 5. urtetze jarraian, kasu honetan Realak, kopa ekarri duela 2 urte atletik ere izan zen, eta epatu ditu bestelako lorpenak ere, Baskonia, Zurne Bilbaorekin ere kontuz, FIBA Eurocapa ere finala berehala dauka, aste honetan dauka joanekoa, eta hor ere zerbait espero badugu. Iaz lortu zuen, eta aurkari beraren kontrarituko da berriro, zagaitik ez? Hori da. Eta, hor ere etorri liteke, bestelako arrakasta Euskal kirolarentzat. Eta Kontxako Badian, zer daukagu Kontxako Badian? Hainbat eta hainbat protagonista ari gara elkarrezetatzen, eta irudiak ere ikusten ari gara, eta, bien bitartean, Kontxako Badiarekin, bat egiteko moduak honden, eaze nolako irudia eta protagonista izateko moduan garen orain honetan. Txiki batekin, txikia edadez. Ze ikusten ez dute oso hundia da, nondik zatortzen? Ez ekipokoak zeate ba. Eta nola ospatzen du Realak gol bat? Zalek nola ospatzen dute? Buelta eman da? Eta zein da zuen jokalari favorito? Oiarzábal, Gorrotxa, Carlos Soler, Marrero, Oiarzábal. Denetari daukagu hemen, ez? Auparreal? Auparreal! Zeinek irabazi du, Oiarzábal, Marrero, Soler... Arritu egin ez, Atezaina hori da. Bai. Eta lehentxako esan dugu urtarrilaren 20 haute den. Urtarrilaren 20 ez dakit, baina iraileko lehenengo eta 2. asteburua haute den ere ez dakit bakasunetan. Alegia, Kontxako estropada gaur ote da badia horretan ikusi irudi hau, hemen goiti zeruti ikusten ari garen irudia da hau, eta Kontxako badian, hainbat eta hainbat barku, itxasotik ikusteko ere plantxarra, lehorrean ez tomaten ana, tokiri dagoenik, barkua daukanak itxasora. Hori da, edo bestela hori, lagunen bat horre bueltan, bizilagunen bat baldin badaukazu, haren balkoera ego, bestela nekez, momentu honetan nekez leku egitea.
da toki txarra aurre, balkoia izateko eta laguna izateko ere, eta ez da gaurko kontua hori. Estela ere urte osoko... Udararako. Udararako eta, uda ez dena ere, ez da toki txarra hori, etxe izateko ez da toki txarra. Merkearez, noski, merkearez, baina, bakoitza bere balioa dauka. Talde hau ere ez dakit merkatu garestea den, baina handia egin du. Eta Atletico Madrid baina merkegoa dela bai. 554 milioiko aurrekontua Atletico Madridek, 100 Realak, baina lehentxako esan dugu kirolak zorionez alako tarteka baditu, eta kasu honetan indartsuenak aurrekontuari dagokin ezbentzat indartsuenak ez du irabazi. Eta kamana guztiz zaigu, eta esango nuke uririk ez dagoela. Ze gertatu da hor, zerbait gertatu da. Mantaratzo. Hombre, azaldu atzaigu baita, matematikaria. Eta beste hau, ez du aurkezpeni behar, Unai Marreroren kopa neurri batean, lehenago esan dugu, talde osoak irabaziko noski, baina bate edo beste galdentzekotan, papa bintzatu Azpeitiarra edo Loiolarra, Juana, nahi duzu bezala. Eta lehengoan anaz, ez jaingo duzu dagoeneko, baina etxean dauden batzuk oraindik ez dute jakingo, baina lehengo zu txikia edo tartekoa ere bai, ezta? Juanan, Unai Marrero Larrañaga. Txiki bai. Tartekoa da. Osokoa bai, da, aseni tartekoa ere bai. Hor gabiltzoz, nik usten dut olako bat azaltzen danean, eta beti galdetzen dute, eta uste galdezka egiran, ze harreman dugu berarekin, da ez? Harreman ona. Lenguan egon nintzen berarekin, eta egia zen oso tipo ona zait benetakoa dela, gauzak ondo esaten ditu, pentsatzen duen esaten du, gauzak normaltasun esartzen ditu, eta gertutasun hori dauka baita jendearekin, ez da hori gauza ona da. Guazen berriz ere errepidera, guazen bidera, guazen autobus ondo horretara. Diego Álvarez Arkaia, aurrera. Hementxe hau jendetza eta haien da orain protagonista, gozatzen ari da, gogotik gozatzen ari da, Eta aipatu behar dut beste bi momentu nabarmen. Aldetutik terraza baten, balkoi batean, batzuk montaje bat egute Oiartzabal alurrezko babeia jasotzen, eta jokalari guztiek esan diote, Mikeli begira hor, begira zer daukazun hor. Ez da ezinezkoa, esango dugu, ia ezinezkoa dela, baina, erraza ez da izango kiniela horretan sartzea, denboralioetan 15 gol eta 3 asistentzia banatu ditu, eta finaletan benetan marka haundiak egin ditu, 6 final jokatutako jokalaria da, eta 6 gol sartu ditu 2008an kopako finalean, joko olimpikoetan, Nations Leaguean, Eurokopan, Nations Leaguean berriro, eta zapatuan berriz ere errege kopan. Beste momentu bat, hemen errepiaren bazterrean, 7 urteko umetxo bat zegoen, pankarta bat zeramatzen eskuan eta zera zioen pankarta horrek. Nire urte betetzea da, eskarrik asko opari honengatik. Berak ez zuen nahi beste opari bat, ez zuen nahi bufanda bat, ez zuen nahi ezerrez gehiago. Hauxe da, bere oparia, kopa izan da bere oparia, eta gozatzen ari da umetxo hori, beraz zorionak berari ere. Hemen txaleta txarraen sartu da hemen hasieran, orain dela ordu erdi gutxi gora bera, eta ez da kendu Gorrotxategi kopa ondo jartzen argazki ateratzeko txaleta txarrekin batera. Eta, Mikel Oiartzabal ere aurrekaldean, jendetza hemen errepide bazterren segituan izango gara. Alderdi Ederren azkenengo itzuliak egiten ari gara, bertara iristeko gutxi falta da, eta hau da argazkia ederra izango dena, eta betirako geratuko dena, Realaren historian. Denak jokalariak dantzan, eta txoferra ere bai, baina ez bera dantzan dagoelako, autobusa goitik bera saltoka dagoelako, eta bera barrun dagoen ez goitik bera ere saltoka ari da. Por la mañana café, por la tarde ron, lleva más Sevilla, Barrios Casonori izan da kopako leloa, kopako ere serkia zaleen artean, eta orain ere garrantzia eta bere tarte izaten ari da argazki hori, garrasia, koiuak, eta jokalarien artetik poza, agurrak eta familiak ikusten dute tarteka, ikurriak ikusten ditugu aldeetetik bestera Realeko kolorea, Donostia gaur txuri urdina, beti da txuri urdina, baina gaur berezeki, gaur ez da inor atera kalera, bere kolore txuri urdin gabe, bufanda, bandera, dena da txuri urdina, eta irudi hau benetan berriz diot, betirako geratuko da Realaren historian eta futbolaren historian. Eskerrik asko beste hemen Diego, eta, geroxeago ingo dugu bat berriz ere zurekin Alderdi Ederren. Berriz ere, zurekin izango gara noski Alderdi Ederren, horre hainbat gune interesgarri bat ditugun, eta hainbat protagonistari izan ditugu gurekin, eta, hortxe izango da berriz ere Diego aurrera esago gurekin. Beste Diego, Kaie Muñoz aipatu duana. Kaie Muñoz penaltia
jaurtitzeko ardura hartu eta sartu egin zituen. Sartu. Eta bere osasun mentala eta, bueno, azken finean goi mailako kirolarien kasuan eta kasu honetan jogulari buruz ari gara, gehienetan, izaten ditugu, halako joera bereziak, beti ere, hauxe, da bizimoda dokaten hauek, eta, beti ere ze eroso eta ze ondo, eta, dena ez da eroso izaten, eta horra Aie Muñozek, esana dauka, bere lehenengo liburu horretan, berba da beste bat izango duelako, baina bere momentuan unetxarak ere pasatakoa dela. Bai, eta bere momentuan Remirok ere horri buruz hitz egin zuen, eta hainbat dira, eta gainera pauso ematen dutenak, hori plazaratu eta helarazteko, eta nik uste dute positiboa dela, ez da dana aurrea, ez da dana aurrea, eta, azkenean, pantailetan eta ikusten dana da politia, dana relazionatzen da diru askorekin, arrakastarekin, eta dana erraza izate horrekin, baina ez da hola. Azkenean, holako goi mailako kirola krudela izan lehike askotan, eta norbera bere buruarekin ere bai, eta hori dena kudeatzen jakinin behar da, eta hienek bezalako mutil batek egin duen pauso hori, liburua idaztea, eta hori publiko egitea, nik uste garrantzitsua dela. Azkenean, jende gaztearentzako ere ikasgai ere bada, eta ejemplo hori ez dela ikusten dut. Goazen autobus barrualde horretara. Gazte, erraleko ereserkia alegia, eta Juanan, zuen garaitik onara, uste dut hauso izango dela aldatu ezten gauza bakarra. Ereserkia alegia, hori bentzat lehenagokoa da. Letran zatitxo bat. Hori bai, letran zatitxo bat, bai, hori ere aldatu da. Aldatu gara, zioan da aldatu. Bai, ekarri da, garu bizartera, eta, uste dut, hortan inor ez dela sarratu. Bai, ez, sarratu, hori falta dugu. Batemata sarratzea. Hori da. Beste biergune berri bat eta ze irudi, goi aldeko irudorekin ari ginen, orain arroaldeko beste irudi honekin. Hauxe da, gaurko irudia, autobusa poliki aurrera, eta regaltzaleak alde batera eta bestera. Balkoietan ere bai, banderak eta astindu, ikurriñak ere bai, eta pixkanaka autobus hori badatorrela alderdi eder inguru honetara, baina bihurgune eman bezain pronto, berriz ere jendetza ikusten da, Juanan. Bai, jende pila badago, ez garbi dagoena, ez? Gertu daudeia, ez? Hemendik Gipuzko plazatik pasatuko dira, avenida joango dira, avenida ez barkatu bulebarrera, eta bulebarretik udaletxera iritsiko dira, ez? Baina, jende pila badago, gainera, amaratik oinez etortzeko aukera daukate, zergatik autobusa dagoen ritmo horretan, oinez etortzea... Eta badatoz ikusten dira, ez da, bai. Pila bat etorri dira, ez? Esango dugu, protagonistekin jarraituz, lehentxako esate baterako Aie Muñoz aipatuko, baina Aie Muñoz bakarrik ez. Jon Gorrotxategi, Juana, eta bere kasua desberdina da. Aurrobian ikaragarri ondo ari zelako, baina kanpora joan zen, urte bete edo zailtzera, eta handik zenolako jokalari puskatu hori den, Bai, hor nik uste arrobian bado dela jokalari on batzuek ez, eta on batzuek ez, on asko ez, eta irute zaite, Gorrotxa bada, Jon Martinekin kongoratu beharko du oso aurrera poso handi bat eman duela, asko mandiola gaina taldeari, zenutasun asko, goloi geldian min asko egin dio beste talde realari, eta bera oso garrantzitsu da goloi geldi horietan, da nik uste eta aurrera poso handi bat, eta hor aurrera egin duten asko dago, Turrientes ere bai, Turrientes azkeneko golaran Gorrotxar lesionatuta ondenen berak jokatu du, eta gainera maila gonean egonda, ez geha gogoratu Gorrotxarekin, eta horrek asko esan nahi du. Eta alde hortatik aurrera poso handi bat eman dute, ez da gazteak horregon dira, sartu dira bai desansekoak behar diranean, eta horiek ere aurrera kopan jokatu dituzte, eta garbi dago, bigarrengo mailak ematen dizu baita ere puntutxe hori, ez, kompetitiba puntu hori, eta gero inguruan jokalari ona dituzu, kanpokoa dira batzuego, eta baino jokalari ona, eta horiek erakusti dizu zer egin behar dan momentu bakoitzean, ez, eta zuk adi hotezea oso horietarako, eta zuk preste hon behar duzu momentu atortzen danean, aurrera poso bat emateko, eta ni usten dut, goian daudena, lehenengo taldea daudenak aurrera poso handi bat eman dutela, baina sanzen daudena, bigarrengo taldean daudenak ere bai. Azkenean ez da bakarrik jokatzea, baizik eta lehenengo taldeakin entrenatzea ere bai. Entrenamentu horietan asko ikasten duzu, eta nik uste hori dela gauza idoenetako, ez? Kalera goaz berriz ere, Ainhoa Forundarenak beste izar bat daukan doan. Aurrera, Ainhoa? Eta hemen protagonista handi batekin, Jordi!
Baina zer da hau? Zenba jende etorri dan ez da? Eta orain jokalariak datoz, Juhu! Ospatu dezagun! Txurdin, hauxe da artista, artista, urduri dabil, Txurdin, urduri dabil. Karo, egon gozta, azenolako eguna, eta zen balan jarri dioten, Artista inoa, artista, Eta kopakizun narrizko dugu. Bai, osorik, eguna amaitzerako osorik izango te da kopa hori. Baina, bai, Txurdin, urduri dago Txurdin, da, bueno, gaur ez da, lan asko duela esan dugu, baina gaur egia esan girua bestelare ja jarritarako. Zailagoa izango da, ez dakit banik, anoetan talde atzetik denean, hori da. Suspertu beharra dagoenean, ez da? Hori da. Gaur nahiko errezari da, gaur gozatzen ari da Txurdin. Bai, merezi du, berak ere merezi du, lehen esan dugu lan handia egiten duela, eta hori tokatzen bazaizu Barreal, eta ez dut esango aurkaria, baina holako partido bat, ja urri ikusten duzuna, esate baterako igual, asteazkenekoa bera, esatezuna, bokailo hau, irentztea igual ez da izango da, Txurdi horre egongo da Txurdin. Euskal Telebistaren bitartez beharra da Bordalas hau jarraitzen izango da. Juanan, ura ezagututa eta kalkulatzea egongo da nor ari den gehiago eraten, ari den beste eta esan da. Bordalas gustura egongo da. Bueno, baita esango dut, bihar ospatuko balute ere bai, gaur bakarrik ez, bihar ere ospatuko balute hobe. Bai, hemen, dena balio du. Eta, bakoitzak bereari usten dio, eta, ez gara, orain Bordalasen aldeko laudorioak esaten hasiko, baina, bere taldeak ez genuke esango, aurrekontari doken ez behin ikaragarrizko luzimenduri duenik, baina asmatzen du, honek ere asmatzen du. Asteazkenean asmatzen ez badu, oralaren zato bizango da, baina honek ere asmatzen du. Baina tira, asmatu, larunbatean eta gogotik, larunbatean behigandian, realak asmatu zuen, eta, horren ondorioz, alako irudiak, ikusi, Txuria eta Urdina eta Txuria, hauxe da Donostia, hauxe da Gipuzkoa, hauxe da Reala. Eta orain hemen Alderdi Ederren presidentea, Jokin Aperribai, eta kirol zuzendaria, futbol zuzendaria Erik Bretos, taldeari harrera egitera jetxi dira, eta txaloak, bostekoak, hor zalei ebanez gustora noski presidentea eta Erik Bretos. Erik Bretosek ere segulako erabakiak hartu behar izan ditu, eta asmatu du. Asmatzea da kontua, ez da reza asmatzea, eta haue gainera, haue lana, beste batzuk ere esango dute, baina beti ere etengabe jendeak gainan daukate, eta asmatzen denean, gaur bezalako gunak biziko dituzte, baina oso gutxi, gehienetan, bestelakoak ere izaten dira, eta, hauk ere, badute gozatu beharra, eta Jokin Aperribai presidentearen inguruan joanan esate baterako esango dugu, 2008an hartu zuen kargua, eta gogoan izango dugu nola hartu zuen, Anoetako pelodromoan, zer nolako egoeran, taldean nun zegoen eta nola zegoen, bigarren mailan, pixkanaka kudeaketa egoki baten ondorio, lehenengo mailara igo bakarrik ez, egon portu, oso txiki emanez, baina seguruak emanez, Europan ere maturetan ikusi dugu, Anoetako eraberritze lanak ere, lehenago estadioa zen, gaur egun futbolzelaia da, eta hirugarren kopa du, gaurko hau bere agintaldian, Jokin Aperribairen lana ere, uste dut, esateko eta benetan bereizi beharreko lana da. Behiratu besterik ez dago, emaitzak hor daude, kopak hemen daude, bai mutilekin da bai neskekin, nik uste talde hortatik aurrera poso handi bat egin dela, ez? Eta kiro zuzendariak ere lan hona egin du, kasu honetan, ez? Irutze zaite ekarri ditu, realantzako ez da erreza izaten kanpotik jokalari bat ekartzea. Zeratik Europan sartzen zea, zu Europan etzea talderik onena eta dirugi nadokazuna, baizik eta etzea maila horretara eristen, eta benetan asmatu behar duzu. Beste ezin zu utzik egin, ez? Eta irutze zaite batzuekin gehienakin, denakin ez da asmatu, baina gehienekin asmatu da, eta taldeak hau erakusten du, ez? Eta ez da erreza, ez erreza izango, esate baterako, datorren denboraldian Europan izango da Reala, eta hori beti ere erakusleio bat da, eta pentsatzen dugu, jokalariak fitxatu nahi dien garai horretarako ere, badela, puntu erakargarri bat, Europan jokatzen ez bada, jokalaria berak ere sakon duelako, baina nora noani. Liga beraren nahiko, erakargarria da berez, baina Europan jokatzeko, eskubidea ere bat baldin badu taldeak, horrek, beti ere fitxaketak egiterakoan lagunduko du, ezta? Bat edo beste konbentzitzen. Bai, erakusleioa, askota esaten dugu, guztia erakusleio bada, azkenean ez, hor jartzen zaitu, berriro Reala, eta esatezu begira, taldea hor gauza asko eta onak egiteko gauza da, ligan goialdean dago,
borrokatzen, txapeldun liga oraindik ez da ezinezkoa. Ez, aipatu behar dugu hori. Hori aipatu behar dugu, bueno, momentuz, Europa Ligaia ziurtatuta dauka. Superkopan ere hor jardungo du, seguru asko Real Madrilen aurka, ez? Hori pentsatzen dugu, ez? Atletico Madrid-Barça, eta gero, hortxe, ez dakigu oraindik justu nun, itxura baten Dohan izango da, Saudi Arabian ezin dalako, uste dut aurten, Asia Kopa dagoelako, eta hoxe badala reklamotxo bat, ez da? Eta gustora, garbi dago nire ustez, Realera datorren jokalarien normalen gustora goten dala. Arazon puntualen bat euki zeinke, ez da beti dana lehen izan dugun bezala urrea, baina gustora etortzen da jendea eta gustura dagolako. Eta gero azkenean, batak beste esate dio, juzaite horra, ondo gongo zara. Erronka, kirol erronkez aparte, klub ona dalako, jokatzeko ona. Esana geratu da bai, Inigo Barrena, lehenako anoetan utzi zaitugu, anoetatik uste dut, azkar batean martxa egin duzula, eta konta iguzu, non zaude eta norekin zaude, aurrera! Bueno, hau dagoeneko baita alderdi derreko, beste aldetxo batean gaude, azken zuzengunean sartuta dagoeneko Realeko jokalarien autobus hori, txapeldunen autobus hori esan beharra dugu, oinez egin dugu ibilbidea, eta, zirrikituren bat aurkitzeko, kosta egin zaigula, kosta egin zaigula, jende andana batu delako, eta esan moduan ikusten duzue jokalariak iristen ari dira, txapeldunak iristen ari dira, eta dagoeneko entzuten da alderdi derrene, bat birulau, 5-6 Real, zaletuak ere, realtzaleak ere, noiz iritsiko zain daudelako. Azken zuzengunean sartuta daude ikusten duzue, Kopa zalei erakusten ari dira, Mikel Oiartzabal uste dut dela, Kopa altxatzen ari dena, kapitaina norbestela, eta, bufandak eta banderak airean daude, une batetik bestera autobusak hor gelditu egingo da, jokalariak oinez jaitsiko dire, eta ikusi dugu baita ere, Asier Arangurenek esan duen moduan, Erik Bretoz kirotzen zendare dagoeneko jokalarei harriera egiteko preste dagoela, beraz, une batetik bestera nahi baduzu berriro ere zuekin egiko dugu. Nahi duzunean Inigo, nahi duzunean berriz ere eskatu hitza, hortxe ditugulako, dagoeneko hementxe ditugulako, jokalariak alegia, iristen ari da autobus hori, eta laster batean, kontaketan Inigo Barrena, eta Asier Aranguren bereare izango ditugu. Asier, autobus atzu zauden puntu horretatik, ikusteko moduan izan behar duzu dagoeneko? Nik neonek ez dut ikusten, baina hainbesteko... Ez dago urruti, ez dago urruti. Bai, baina esan nahi dizu, eta hainbesteko bandera txuri... Esteko bufanda daude hemen danak goian, baina egia da, gero hemen pantalla handietan ikusten ari garela, eta beti bezala, Oiartzabalen aipatu duzu behin eta berriro, honek beti dauka buruan zer egin behar duen, eta seguruenik horregatik dago hor aurrekaldean ere. Momentu guztiak kontrolpean dauzkala ematen du, eta baita gaurkoan ere. Eta beste gauza bat esango dizuet, ni ez naiz hemengoa, Donostiakoa, baina hiri ederra da gero, bai dronez ikusita, bai helikopteroz eta bai bertatik bertara. Tamborra da orain.
Realeko ereserkiarekin, Alderdi Eder eta daukan itxurarekin sekula baino ederrako gaur Alderdi Eder, Inigo Barrena iritsi da, orain txe bai iritsi da. Reala iritsi da, talde txilurdina iritsi da autobus hori, Alderdi Ederra alegia hemen Donostiako udaletxe pare honetara. Iritsi dira txapeldunak eta lehenik eta behin Pelerrino Matarazzo guztiaren, errudun nagusinetariko bat eta oraintxe ikusten duguna bi kapitainak Aritz Elustondo eta Mikel Oyarzabal kopa eskuan dutela autobusetik jeitsiko dira gainontzekoek goia jarraitzen dute batez ere Haien Muñoz ikusi dugu erabat erotuta, ereserkia abestu eta abestu ari da eta orain esaten ari dira jokaleri autobusetik jeisteko badatoz Mikel Oyarzabal eta Aritz Elustondo bidean egin duten bezala kopa ondo helduta, kopari ez gertatzeko, edo ratzetik igor Zubeldi Ander Barrenetxea, Txalet Atzar, badator Reala, badator zaurtengo errege kopako txapeldunak eta hortxe Mikel Oyarzabalen eta Jokin Aperri baien arteko besarkada estu hori Aritz Elustondorekin baita benetan esanguratsua asko esan nahi duelako Realarentzat, kopa honek, jokalariak poliki ari dira autobusetik jeisten, Jos Gorrotxategi, garagardo eskuen duela ere ikusten ari gara, hauek sekulako festan murgilduta daude, eta hone batetik bestera, udaletxeruntz, Alderdi Ederreko eszenatoki horretaruntz abiatuko dira, poliki, badakizu ez jokalari dauden hemen, eta guztiak jeitsi hortiko eta guztiak, martxan jarri hortuko tartetxo bat egingo dutela, benetan pozik ikusten ditugu, merezi duelako Realak horrelako egun bat, nolabaiteko zor bat bazuen, errege kopak Realarekin, edo bintzat ospakitzunek, eta hortxe, Erik Pretos ere jokalariak agurtzen ikusten dugu, besarkada benetan, esanguratsuak dira, asko esan nahi duten besarkadak jokalari hauek ikusita denboraldia nola hasi zen, horrelako une bat ere iriste errekopa eskuko dutela, Europarako txartela, ligan ere bestelako itxura batekin, eta badoaz Mikel Oyarzabal eta Jokin Aperri bai presidentea buru den talde hau, jokalariak poliki atzetik, eta zaleak bien bitartean, abestu ari dira Realaren ereserkia, eta ez da gutxiagorako esan dugu, zor bat bazuela errekopak Realarekin, eta zor hori nolabait kitatu egingo da egun hauetan. Badoaz Mikel Oyarzabal, badoa Jokin Aperri bai, eta badoa atzetik txuri urdinen talde guztia eta zaleak nola ez animoak eman ari dira benetan irudi esanguratsua eta guztien oroitzapenean geldituko dena. Poliki ona gorantza datoz, oholtza dago prestatuta hemen, banda bat ere bai, Josetxos, eta eskamutil gazteak danborra joaz bitartean presidentea bai, presidentea eta kapitaina lehenengo eskutan kopa dutela eta gero beste kapitainak. Igor Zubeldia, Barrenetxea eta Aritz, eta hoien ondoren, danak etxekoak, danak zubietatik irtendakoak, eta gero Matarazzo, eskilaretan gora, jendartean, zaleen artean, kapitaina Mikel Oyarzabal, bikopa baditu, lehendakariari, diputatu nagusiari, alkateari, besarkada emanez, harrera eginez.
Argazkiak ere bai, eta une batetik bestera, bueno, izango da, hitzaldien tartea ere bai, eta Inigo Barrena hortxe pare-parean zaudete, Asier Zuzeu ere bai, bueno, hauek ere bat dira zaindu barreko uneak, eta ematen du ondo neurtua dagoela, denare, protokoloari zehaztuen kontuei buruzari gara, atera barreko argazkiak atera, une batetik bestera, balkoera egingo dute, eta horre batek eta besteek, batzuek eta besteek hitza hartuko dute. Hauxe da bat egitea. Hauxe da bat egitea. Buelta emango du, aurrezkoa ingo dute. Aurrezko dator bai, Gesala dantza taldearen eskutik. Gaio, neurra! Une batetik bestera espero dugu, baina dindenak batzeare ez da erreza. Autobusetik aspaldi xamarren hasi dira jisten batzu, baina gero zaleak ere bidean etengabe eta eurekin ere argazkiak eta eure ere arreta eman egin bertzaile. Eta denak pare-parean jartzen direnean, hasiko da aurrezkoria hasi da. Ederki asko, hori ere bada artea, futbolariak futbolan egiten du, dantzaria dantza egiten du. Eta hauek asmatu dute, eta behin aurrezkoaren ondotik, bueno, gintariak, Realeko presidentea, eta kapitaina azta, Asier? Bai, udaletxera datoz. Eta esango nuke, lehenengo taldeko futbolari bate baino gehiago aurrezkoa aterako lukela, Esango nuke, zubietan egindako mutilortaren konbatek dantzan ere badakiela. Pilotan ere ondo egiten dute, dantzan ere bai, Igorrek pilotan bai, presidentea, lehendakaria, alkatea, diputatu nagusia eta kapitaina. Poliki-poliki, udaletxerantzak, gorantza, balkoin nagusira. Eta mataratzo, tente, zaleak gustora, eta Solerrek begiratu egin dit, eta esan dit, te dije que llegábamos a tiempo. Ze aurreneko prentsaurreko batzutan galdetu nion, bueno, hilaterdi edo pasada, eta nola zaude, eta esan zian, eman denbora eta gauza handiak egingo ditu. Eta orain kargo hartu dit, baina arrazoia dauka. Eta zorionak, bai berari eta bai talde guztiari noski. Bai, dudarik gabe, eta protokoloak okerez banetza, Asier, bueno, izango ditu alako bi puntu, ez da, batetik, agintarien hitzaldiak etorriko dira orain hasiera batean, da gero, taldeak berriz ere behera egingo du, ez da, zuzeuzaten inguru horretara, eta hor bestelako festado eta bestelako ekitaldia izango da, ez da? Hola da bai, hala esan digute behintzat, baina zuek aseratik esaten ari zadetena. Kontu bat da, zer dagoen antolatuta edo aurre ikusita, eta gero berriz, zer gertatzen den, ez da? Baina bai, gero ikurriña asko ikusten ditugu, estafa ere bai, orain familia arteko batzukin ari dira, batez ere Rodrigo Zola ari gara ikusten bere familia arteko egin, Rodrigo Zolarena ere gogorra da gero, bere muletarekin min hartuta, ospakizun guztietan, eta tente mutila. Baina esan bezala, estafeko danak ere bai, sukaldari eta guzti, badoaz, orrantza gorantza, balkoian hitz egingo dute edo egongo dira,
edo eskainiko dute kopa, ez da, goigoitik irudi ikoniko hori berriz ere. Balin baitzu utziko hemen, Ikusten ari gara, eta ikusten bakarrik ez, entzuten ere bai. Ea bat esaten duten. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Bien, todo bien. El lujo, no podía estar mejor, tío. Chain. Argazkiak eta, badatoz, baina dena sartu arte ez da horritzik izango. Eta dena sartutakoan, beharbada alkate jauna bere izango da lehenengoa hitz hartzen. Ikusiko dugu. Ea zer duen. Vale. Ilusio asko egiten digu gaur zuek guztiok hemen egotea gurekin. Zuena da garaipena, zuena da kopa, plaza hau irabazi duzu ere, eta zuena da ere herri oso baten besarkada infinitua, beraz, zorionak eta hau Reala. Alkate jauna lehentxago ere esan dio Mikel Oyarzabali, idatzita ekarri alduzu, idatzita ez dut uste eraman duenik ezer Mikel Oyarzabali, baina asmatuko du. Laburra da. Zerbait bai, Bai. Prestatze bat, nobe. Bai, beti ere. Punteak. Atze burun Basier. Bai gero, hau betirako da hau. Gazte ez garenok, beste batzuk gogoratzen ditugu, Larrak ere gogoratuko du, ez da? Orduan Tosak eta... Hoi da, Zamora eta oain berriz kapitainak hor. Eta Marrero, kantuan hemen jendea. Aritz, Oyarzabal, Igor ere ikusten dut, Txaletatzar ere bai, Marrero kantuak ea, zer dioen kapitainak. Uste du nahiago duela penaltia botatzea, gaur hemen hitz egitea baino. Eta arrazoia, ona baino gea da. Baina bakoitzak, berean asmatzen du. Eta penaltia botatzen ausartu da Mikel Oyarzabal kapitaina, hortxe begiratu nahi dut, asmatu egin nahi du zurenik. Ardura handia da, kontu. Ardura handia da, pentsatzen da jende dagoen hor, eta jende horren guztiaren aurrean hitz egin behar da. Eta ondo hitz egin, aldala. Laster batean, kapitaina, gaur bestelako lanetan. Penaltiak alde batera utzi eta herriari, realtzaleari. Ea zemezu botatzen dira. Eta horreko ilunak ere kendu dituzte guztiek. Kubo gaizto arpegiarekin, gedez disfrutatzen. Gazteak ere, Marin bera ere, Irribarretxu. Adoa, kapitaina. Eta eskerronez, jokalariak eurek zale txalo. Hori ere bada. Kaixo. Kaixo. Arratsaldeon Donostia, arratsaldeon Gipuzkoa. Lehenik eta behin, mila esker hemen gurekin egoteagatik. Guretzat placer bada, zuen guztion zoriontasun hau ikustea. Eta berriz ere esan daldegu, kopako txapelduna gehala. Bueno, guretzat asteburu egun oso bereziak izan dira. Lehenengo egunetik zuen bultzata sentitu dugu. Berotasuna eman diguzute momentu guztitan. Hementxe gaude bai, oindala 5 urte irabazi genuen kopa ospatzeko. Hemen gaudenengatik, egon zirenengatik, gaur ez daudenengatik. Eskerrik asko,
Eta bueno, azkenik, Sevilla bihotzean eramango dugu beti, kopa hau bai oso polita da eta bihotzean eramango dugu beti, baina guretzat hau dena ikustea, zuen zoriontasun guztia ikusteak, horrek ez dauka presiorik eta horrekin gehatzen geha. Eskerrik asko, haupa Reala! Balon de oro orain Mikel Oyarzabali asmatu du, dotore kapitaina bestelako lana hauetan ere. Bukatzeko, protagonista handi batekin utzi baino lehen, azken kanta bat eskatu nahi zueteno batea, mesedez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mikel Oyarzabal. Ataratza orain. Matematikaria. Euskaraz zerbait esango aldu, ikaseta aukiko aldu. Esango nuke bai, Etxasier. Jakin gabe, kontuz. Ez dakigu ezer, baina... Arratsaldeon txuri urdinak. Txapeldunak gara. Saiatuko naiz, hau euskaraz egiten, beraz barkamena eskatzen dut. Egingo ditudan akatzengatik. Zein hasiera zoragarria elkarrekin egiten ari garen bide honetan. Eta sentitzen dut hau hasiera besterik ez dela. Zuen laguntzarekin jokalariek gauza handi asko lor ditzakete. Zuen esker ona sentitzen dugu, baina gaur gukara zuei eskerrak amateko eguna. Zuen babes ikagarriagatik, zuen grinagatik, eta klub honegan dut zuen maitasun sakoagatik. Y yo entiendo por qué es así ahora. Lehen egunetik erakutsi didazue. Zer den Reala. Eskerrik asko. Goazen Reala. Horba, Mataratzo ere. Orentxe bai, lehenaiz gain, orentxe bai Realtzalea poltsikoan sartu dituela Pellegrino Mataratzo. Beste esaldi badauka, Diskursa dauka, Asier, diskursoa. Goazen Reala. Txapeldun, badaki, ulertu du zer den Realak Mataratzok. Beste izar bat, Asier, beste izar bat. Marrero!
Bueno. Bai. Bueno. Arratsaldeon realzale guztioi. Kristona da plazie hola ikustie. Ipuzko ordanak hemen bilduta, realan alde. Da bueno, lehenik eta behin, nahi nuke eskertu realeko langile da nahi, iskutuko lana nola iteben. Nola zaitze gaituen, eta eskerrak eman bihotzez. Bigarrenik, bueno, zuei, afizioei, momentu txarra pasaitu zue, momentu honak bizitzen nahi gaoain, da bueno, disfrutau, eskerrik asko zuen babesagatik, ematen dizuen maitasunatik, da segi olakuek izeten, ez dakozu eta parekoik. Eta azkenik, he comprado ayer! Real Sociedad! Eskerrik asko! Unai Marrero izan da bai, kopako finaleko protagonista. Finalekoa eta aurretik ere bai. Osasunoren kontrara lan bikaina egin zuen eta... bai. Maso du. Mikel Oyarzabalek eta Unai Marrero gitzen dute jokalari dagokienez, Pellegrino Mataratzok ere bai. Eta Sevilla eraman eta ekarri. Sevilla Juan Bakarrik ez, kopa ekarri gindu Realak. Atletico Madrid irabazita. Orain barrualdeko irudiak horiek. Kanpoko aldekoak ere bai. Asier, Zeldabitza aurrera eta atzera jokalariak. Malkoian aurrera eta atzera ala. Por la mañana café, por la tarde rock, llevan a Sevilla. Por la mañana café. Gracias, toda la afición. ¡Eskerrik asko! Horri Oskarson. Honek ere ez da... Marin eskatzen dute. Marin eskatzen dute zale. Animatzen den ba. Elustondo orain. Aritz ere bai. Aritz animatuko da. Bai, seguru. Bueno, festa zabukatu, Beran jarraituko dugu, eta lehenik eta behin, barkamena eskatzen diet Euskaldun guztiri, prestatuta goketena, danak ulertzeko, erdera zingo detelako, bale? Aparreala! Aritz Elustondo izango delako hasien neurri batean, bueno, speaker, dinamizatzaile, eta alako lanak egingo dituenak hor, ja, B alde horretatik, ez da? Zuzeutzaren inguru horretatik. Aztu baino lehen, ezin dugu aztu, Sevillan 2008 baten bizi genduna.
Gipuzkoa, todos conmigo. Imanol etorri da. Bai noski. Gaiztoa da gero aritz, gaiztoa ez. Baina realzaleak ulertu dute. Bai, noski. Ez da egita zalpeni behar duen, Asier. Alegia 2021 Imanolek, kaman aurrea nola egin zuen, Aritzek azkar erantzun dio, 5 urte berandoko, baina erantzun dio, imitazioa. Badator, Pablo Marín. Xa-la-la-la-la-la. Erreala. Xa-la-la-la-la-la-la. Erreala. Xa-la-la-la-la-la-la. Erreala. Xa-la-la-la-la-la-la. Erreala. Eskerrik asko! Pablo Marín ez zuen ratzaleak eta honek ere egin du bere ekarpena. Marrerorekin gaude. Unai Marrero daukagu gurekin. Unai Marrero Larraña 24 urte, Azpeitiarra zorionak Unai. Eskerrik asko, Asier. Zer dau gero? Hau, ez da, esplikatzeik, ez dakit, kristona ambienti da, kristona liatu du, eta, oso pozik ez, hondiken sinistu gabe gauda, bai. Pasadira, ordu batzuk bai gutxienez, momentu hartan, garaipena lortuta gero, orduko lehenengo sentimendua? Ez dakit, da gauz bat ezin dana esplikatu emozio askoko egune izan zen, nik uste Gipuzko ardanak sentien nula emozio hori horren beste urte eta gero, txapelketa hau iragaztiek oso berezia eta disfrutatzea momentu da eta oso guztua gaude. Nola aldaturi den gauzak, orain 5 urte hantzen den, baina orduan zalerik etzegoen, orain berriz titular eta protagonista handi bat edo eroia. Bai, amets bat da ez, ezkeni nik hori bestetan esan dut, hau zalan ere ametsan irreale batezain bezala ikustie eta gainako pa altzatzie kristona netzago eta gauzak asko aldabie eta burrukau ezkio batzutan gertaite ja. Ze eman dizu Matarazzo? Ez dakit da gizon bat konfiantza transmititzeuna, behar nigan konfiantza transmitidudik, nik bere egan sinistet, oso eskertuta nago behataz behar esan diot, eta oso guztua nago behar etorri izanaz, eta bai. Eskerrik asko eta zorionak realzale guztien izenean. Eskerrik asko, hasi, eskerrik asko. Unai Marrero zuzenean Euskal Telebistarentzat eta zuzenen ari gara Euskal Telebistaren bitartez Realaren festa hau zuen ganatzen zorionak Reala horixe jarri dugu izenburua eta izenburu egokia horik ez dauka honek. Hauxe da irudia, irudi ikusgarria, irudi historikoa, irudi ikonikoa, Ana. Bai, eta hau ondo gure artxiboan ere ondo gordetzeko irudia da. Sarri erabiliko dugulako, eta eta ia bai Realak, bai gainerako euskal taldek ere horrelakoak etorkizunean gehiago eskaintzen dizkiguten, ez goaz gaizki, azken urtetan holako harrerak eta egin baititugu, eta batzuk bai izan dira, baina oso politia, eta Matarazzoren itzaldia, hoi bai gogoangarria izango dela, gogoangarria benetan, bejonde jola. Eta horrenik ez amaitu, baina dagoeneko esan egingo dut. Jarra dezagun entzuten. Iritsi da denok zai geunden momentua. Urduri zaudete
dela pentsatzet, denok bezala, eta zer esan jokalariak nola dauden, barruan daude, argazkiak ateratzen, eta oso gutxi falta da. Iñaki Mikeo, berriz une batez zuregana jokotuko, honen honetan uste dut Realeko presidenta daukazu landoan, aurrera Iñaki. Bai, alaxe da, bai, hementxe dauka Realeko presidentea Jokin Aperribai, Jokin Atxaldeon. Atxaldeon. Miles de personas en Sevilla, miles que se quedaron aquí. Hoy los tenemos a todos juntos, un momento histórico que se le debía a la afición de la Real. Sí, la última copa la ganamos en pandemia y es verdad que no tenemos una celebración así desde hace muchísimos años y hay que agradecerles el esfuerzo que ha hecho todo el mundo y sí, es para estar contentos. Hemos visto que el presidente de la Real tiene un corazón enorme, que se emociona también. En todo este trayecto, ¿en cuántas cosas has pensado que se te ha venido a la cabeza y algo que no has podido aguantar o cuéntanos algo? Bueno, yo el trayecto estaba aquí en el Ayuntamiento esperando al equipo y le he recibido al equipo, pero bueno, es una semana de muchas emociones antes del partido y también después del partido. Te daba para pensar en los más cercanos, en la Real, en el futuro, te da para pensar en todo, ¿no? Y sí, ganar una copa contra un grandísimo rival, pues ha sido muy emocionante. Bueno, ganar una copa, 2 en 5 años, nos vamos a acostumbrar a esto rápido, ¿eh? Sí, es verdad que 2 en 5 años son dos buenos, es un buen número de títulos, ¿no? Esperemos que siga la racha. Pues ondo, hoy toca disfrutar, dale fuerte, Jokin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai. Eman dio, Jokin Aperribaik ere, baina, esan du egunotan, Zaragozako finalean, Romarredako finalan alegia, Joananek eta erabatzuten final hartan barduan, bai, lagunekinetako gotiko espatu zuela, baina, hau bere urtetan badu, aurrera, eta ardurak ere beste batzu dira noski, eta, bere egungo ardura beste batzu dira, eta orain gozatzen jokalariak ari dira, Xer! Badatoz holtzara, aritz, orain lehenengo lekuan, Soler ere bai, Txaleta, poliki badatoz danak egia da, alboan dituzela euren familia artekoak, eta lehenengo, emaztea eta batzuk aita izan berri dira eta euren jendeari lehenengo kasu egin, ezta? Ze lehen aipatu duzu, ezta? Osasun mentala eta hori, baina babesa ere, familiaren eta ingurukoen babesa ere oso garrantzitsua izaten da eta hori futbolariek eurek ere badakite. Hor dira guztiak, jendeari begira. Eta lakoetan, kantu ere bai egokia. Hortan ere, ospakizun gehienetan ematen den kantua, uste dute laster batean danak abesteko moduan izango garela hemen Alderdi Ederren. We are the champions! Oiartzabal eta Turrientes bai, beste norbait, saiatuko alda. Mataratzo orain jende artean, bata bestea, bai, Barrerok egingo du. Egin beharko luketa egingo du. Arrazpeitiarra. Artea dauka, astindu batera eta astindu bestera. Eta orain bestelako musikarekin, dantzatzeko prest Reala. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more, people just want more and more freedom and love. Dantzan ere badakitela ez bakarrik futbolean. People just
Bai, Álvaro Odriozolak ezin, baina bai, beste gare dira. Gora! Matarazzo eraman nahi dute, baina ez dakipa. Ordoa, Matarazzo estafarekin. Orain denak. Jaitxe. Bueno, min gehiago hartu behintzat, Álvaro Odriozola eta bere horren Matarazzo berare, eraman dute, eta beste zerbait ere izango, menda ba, Asier, beste zerbait ere izango, menda eta festa oraindik ere, menda maitu, oraindik ere izango dira, ez ustekoak esan dizkigute lehenago izango zirela, eta, bueno, ari gara pixkanaka, eta bien bitartean ikusten da Alderdi Eder txiki geratu dela, hor jende atzean dago, eta atzaloretatik gauza askorik ez da ikusiko, pantalla erraldoierak jarri dira, bueno, ba, festak gertuagotik ikusteko asmoz, baina zaila da oso. Eta ikusten araberean joanan, Realak gaurko ekitaldi honetara kopan parte hartu duten jokalari guztia deitu dituela. Dendenak ez dira, lehenko taldekoa, Sanchoko batzuk ere bat dira hor, Sanchoko badaude, eta bueno, nik uste egin beharra zela hori, ez? Hor jokauten parte hartu dute kopako partiduetan, eta nik uste merezi zutela hor egotea, ez? Dendena daude, dantzan une honetan. Azkeneko igual berko dira beste batzuk. Baina gaur hemen ez daudenak igual, Bai. Hori! Ensaiatu beharrik ez dago! Denok Alderdia! Honen zer da, bizkarra manez, badator beste zerbait ala, gola dator, edo zospatu behar da, gola, aber ba. Zer gere bai, noski, ezin ba falta. Itxura batean orain, Aritzek hartuko du hitza eta berak aurkeztuko ditu, itxura batean behintzat, Aritzek hartuko du orain hitza eta banan-banan aurkeztuko ditu jokalariak eta jokalari bakoitzak zerbait eduki beharko luke buruan, esateko edo abesteko edo, baina bueno, bertara.
Ere zerkia eta laster batean bai, Aritze Lustondok. Estelako speaker edo dinamizatzaile ere bada, eta... Artista bada. Bai. Eta orain, ez da geneak orain ezagutuko du. Hau bi mikroarekin, mikro baten falta bi. Monologista izateko ere, baduzka, Baduzka traza edo doaiak. Aritze Lustondok. Ea ba, aurrera Aritz. Barkamen askatu lehen edo bezala euskaldun guztiri, baina taldeko guztik ulertzeko, nahiago izan dut hau dena erderaz prestatu, eta hola xingo dut danak ulertzeko. Honekin hasi aurretikan ezin ditut aztu bai Sergio Francisco, Josu Ribas, Jon Anzotegi, Imanol Agirretxe, Felipe, David Casamitxana, eta seguro bat ema gehiago aztuko detela, baina hau da nona da, eta jena baitare. Bueno, a ver, empiezo. Jakin lotxa hundi emate ditela, baina, bueno, egin beharreko gauza bazan eta iningo detela. Con el 1, mi chaleco preferido. Es capaz de venir una mañana, pegarte un abrazo pareciendo que es tu novio y el día siguiente no mirarte ni a la cara. Pero tiene un corazón que no le cabe ni en el pecho. ¡Alex! Prepárate, Búfalo. Con el 2. El Búfalo. Te da 3 metros para calarle, pero se la pela. Te la roba igual. El tío con una garra defiende como un jabato. Eso sí, te hace unas preguntas que no las entiende ni Dios. ¡Jon Miquel! Con el 3, Pascalus, el emperador del equipo. Vaya penalti, Lo tiró bien, Tú. Ayen, eres el puto amo. Las cosas como son. Te dice las cosas a la cara. Le da igual que sea para buena o para mala. Nada personal, ¿no? Nada personal ahí en Aurelio. Perdón. Pero bueno, la verdad que lo pasamos mal, el penalti, pero demostró mucha personalidad y es uno de los motivos por el que estamos hoy aquí, ¿no? ¡Ayen! ¡Ayen Muñoz! ¡Lo, lo, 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 lo! ¡Ayen Muñoz! ¡Lo, lo, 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 lo! ¡Ayen Muñoz! ¡Lo, lo, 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 lo! Gorrocha y su sombrero, tú. Con el 4. No es serio, ¿no? Va a salir con un sombrero que se lo habrán echado ahí en la rúa. Es muy malo al básquet. Menos mal que se ha dedicado al fútbol. Porque qué jugador. No tiene techo. Eso sí, Gonzalo siempre le dice que juega 2 toques, pero a veces se lo olvida.
primer año, primer título. Después del año que hizo en Mirandés. ¡Qué jugador! ¡John! Igor, te toca. Con el 5. Un tío que me iría a la guerra con él, pero me pondría detrás de él, porque no me necesita. Bye bye. ¿Has subido alguna foto? Bye bye, ¿o es? A ver, con el 5. No vamos a hacer rima, ¿no, Igor? Un tío con el que me iría a la guerra, pero me pondría detrás de él, porque no me necesita. Nos ha costado, bueno, nos ha costado, ¿no, Igor? Que hable castellano, pero ahora se entiende un poco, ¿no? A ver. ¿O en mayo es? Speaker, sube el volumen. ¿No hay más? ¿No hay más o qué? No me dejan, tío. Más. Sube. Sube. Pago yo la multa. Venga, va. Sube. Bueno, que esto se alarga, joder. Con el 5. Sin hacer la rima. ¡Igor! Kaixo Donosti, kaixo Gipuzko, dano batea, ekipo, zueke bai. Eluskedate, eluskedate, eluskedate. Lo, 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 eluskedate, eluskedate, eluskedate. Eta inork azalpenik behar ¡Con el baldin badu, 6! Lo dejamos para luego. kontratua amaitzen zaio aurtengo. Goku! Goku! Bueno, está speaking. Eskerrik asko. Vamos a empezar a hablar de la final, ¿no? Segundo 14. Goku. No ha rematado de cabeza en su vida. Y nos da, pues nos abre el camino para el título, ¿no? Yo, cuando debutó con 16, 17 años, ya lo dije, diamante en bruto. Es muy bueno. Es un pepino. Aunque a veces es mejor ni mirarla a la cara. ¡Ander!
Turrientes. Mi paisano, Beasaindarra. ¿Están chuten? Ahotsi gabe geldituko naiz, Oain bai? Vale. Turri. Algunos se pensaba que Turrientes no valía, ¿no? Lo que ha demostrado en estos 4 meses. Estos. Así. Balón de oro. Turrientes, balón de oro. No os vengáis arriba, tranquilos, hombre. ¿Balón de oro? Tenéis mucho, Bueno, Turri, hay que poner sus audios por 4, ni por 2, por 4, no veáis. Pero la verdad que es un personaje, no veáis, todas las mañanas ahí viendo vídeos de TikTok, de Instagram ahí en la sala de fisios. ¿Sí o no? Sí, ¿no? Pero lo que ha demostrado y lo que le falta por demostrar. ¡Beñat! Tú. Con el 9, el hombre gol, ¿no? Todo empezó en Mendizorroza, con el 2-3. La canción, yo creo, que era por algo. ¿Cómo era? Por la mañana café, por la tarde ron, llévame a Sevilla o Ríos Carson. Por la mañana café, por la tarde ron. Y tráeme también de Sevilla, ¿no? Ori. In English, no, because I have problems. Okay. La verdad que este tío, en cuanto a minutos y gol, ya nos lo ha demostrado en Anoeta, fuera de Anoeta. Tiene mucho gol, hay que cuidarlo. Y si las lesiones le respetan, es un jugadorazo. ¡Orri! Por la mañana café, por la tarde ron, llévame a Sevilla o Ríos Carson. No quiero hablar mucho, pero por la mañana café. Bueno, con el 10. Dejamos la canción para luego. El zorro de Eibar. Yo ni me atrevo a entrar ahí en los entrenos, a meterle la pierna, por si acaso. Pero no sabéis lo afortunados que nos sentimos todos del equipo, me imagino que todos vosotros, de tenerlo en el equipo. Espero que sea eterno, porque es el mayor culpable de todo lo bueno que le está pasando a la Real.
Mikel sí, Turrientes no todavía, hombre. Con el 11. Gracias, Wolverhampton. Si lo pronuncio bien, bien. Si no, también. Si llevara a la espalda Ganchiño, valdría 40 millones, pero nos ha costado 4. Es increíble verlo toda la semana. No se mueve, pero cómo vuela en el campo, ¿eh? Vaya fichajazo. A todo esto, un mensaje para Fabrizio Romano. No estaba borracho, ¿eh? Está tieso el cabrón, ¿eh? Pero porque se lo ha dejado todo en la final. ¡Gonzalo! ¡Gonzalo! Eres. Con el 12, la Vinotinto. Le pido perdón desde ya, porque por culpa mía, todo el equipo le llama Yanji, el Yanji de Girona, porque donde va deja huella. Jugábamos contra él y no lo queríamos ni ver, pero ahora nos sentimos afortunados de tenerlo en el equipo. Y Ángel, las lesiones no te habrán respetado, pero el año que viene te vas a salir. Eso lo tenemos claro todos, todos. ¡Y Ángel! ¡Y Ángel! ¡Vaya gallo! El 13. Y, egotuta zeok, egotuta zeok, rati, porterue. Está zumbao, muy zumbao. Ya lo demostró en los penaltis, ¿no? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¡Marrero, Marrero! A ver, tampoco me voy a meter mucho con el MVP de la Copa, ¿no? No me puedo meter con el MVP de la Copa. Lo tiene más que merecido. Es uno de los motivos por los que estamos celebrando esto. También os digo que no conocen las escobillas del váter. Pero lo queremos igual. ¡Unai! ¡Unai! ¡Marrero, Marrero! ¡Marrero, Marrero! ¡Taque! ¡Jole! Bueno, eskerrik asko danagatik, emate dizuen maitasunatik, taldekide guztiei da benetan maite zaituztet, venga. Jo. Eskerrik asko eta bidaion bat, ¿eh? Con el 14. ¡Jole! A este tío es mejor quitarle el micro.
porque te dice las cosas como son. A veces se le olvida la X en casa, pero es un pepino. La verdad que tengamos a Usan en el equipo, yo me siento un afortunado. No lo conocíamos, en el campo sí, pero como persona es un 10, la verdad. Bueno, por aquí me piden que le meta un poco de caña y le voy a llamar cabeza grande. Porque habla muy calado. Claro. Taque, te queremos mucho. Con el 14, Taque Fusa. ¡Taque Fusa! Fondo paseo derecha. El 15. ¡Ah, qué cubo! Como diga algo, le quito el micro, ¿eh? Bueno, no me gusta hablar mucho. Prefiero hablar en campo. Pero bueno, yo creo que hoy es el mejor día de mi vida. Y lo vamos a pasar de puta madre. Gracias a todos. ¡Venga! Cubo, quédate. Con el 15. Los segundos más largos de mi vida. Ni el minuto interminable de Poshi. ¿Dónde estás, Poshi? Se me hizo muy largo. Pero qué penalti. El penalti que nos ha dado eso. Eso sí, no veáis los palos que mete en los entrenos. Le llamamos palo marín. Pero si quieres ganar un reducido, ponte con Pablo, que lo gana seguro. ¡Pablo! ¡Pablo! Celebra como el bicho. ¡El bicho! ¡Sí! Con el 16. Primero, lo del bicho, por favor. El coleccionista de camisetas. Le voy a robar en casa. ¡Sí! Con el 16. Chuleta car. Maleta car. Más largo que un día sin pan. Pero vaya garra tiene, vaya final. Él y John Martín. Que luego hablaré de John Martín, pero la verdad que no entenderá mucho de lo que digo, pero Duye, brate, I love you. ¡Duye! ¡Duye!
Sergio, prepárate. Con el 17. No se calla ni debajo del agua. Tiene fritos a todos estos, a todo el staff. Pero para mí, el mejor lateral izquierdo de primera división. No se cansa ni para arriba ni para abajo. Otra vez para arriba, otra vez para abajo. Vaya zurda tiene. Con todos vosotros, ¡Sergio! ¡Sergio! Me ha faltado decir que es Isi Palazón, pero con pelo. Isi. La verdad... que este equipo es la puta hostia, tío. A ver si Eric contrata algún fisio más, porque lo necesitamos, pero la verdad que este staff también es la puta hostia. Y bueno, que sepáis que vamos a volver pronto a celebrar algo muy grande, que lo sepáis. ¡Vamos! El propio. Bueno. Remolacha, jengibre. Sí. Con el 18. No quiero, como diría Marrero, no quiero herir a nadie. No quiero herir. Carlos Llorente. Este tío es un personaje. Ahí donde no parece que sea un personaje. Se ha visto todos los vídeos de TikTok, Instagram, todos los vídeos chorra. Carlos Soler. Vamos. Eso sí, qué manera de correr en el campo, qué manera de abarcar, qué manera de jugar al fútbol. ¿Cómo era? Your fitness is unbelievable, ¿no? Unbelievable. Your fitness level, Carlos, unbelievable. Le gusta la remolacha, le gusta el jengibre, tiene más alarmas que goles. Ya lo explicará algún día, el tema de las alarmas. Pero es el puto amo, la verdad. Con el 18... ¡Carlos! ¡Carlos! Vaya solete. La verdad que me he bebido unas cuantas cervecitas, un poco de champán y no puedo decir muchas palabras, pero gracias a todos por estar aquí. Habéis hecho un día inolvidable para mí, la verdad, y para todos. Este equipo es increíble y esta afición es brutal. Os agradezco todo el cariño y os quiero mucho a todos. Os quiero mucho. I love you.
Bueno, Tyson, con el 19. Los porteros, la verdad que sueñan con él, yo creo. El parking lo tiene integrado. Qué manera de ponerla ahí, al lado del poste. Al parking, le decimos, al parking. Tiene un mérito de la hostia. Todavía no le habréis visto jugar este año. Pero la verdad que otro responsable de todo esto, ¿no? De generar buen rollo, de estar en el día a día, trabajando como uno más y sin poner una mala cara, ¿no? Tyson, todo el equipo te quiere, que lo sepas. ¡John! ¡John! Bueno, con el 20, no sé si va a llegar por estas muletas. La verdad que el equipo dice que está loco. Y es verdad, la verdad. Pero no sé si alguno recuerda las palabras que hizo en el Camp Nou. En el momento que estaba cumpliendo lo que estaba diciendo, la rodilla se le quedó en la noeta. Pero alguno igual no entenderá por qué se fue, pero está aquí. Y su sangre es blanca y azul. ¡Álvaro! ¡Álvaro! Bertxue botako aldek. Bota Bertxuei. Zortziko txikian, mesedez. Bueno, Bertxoik ez. Eskerrik asko denoi, bihotzez. Como dije el otro día, yo ya me puedo morir tranquilo. Hubiera cambiado todos los títulos de la historia de la humanidad por este. Este es el que se viene conmigo a la tumba. Eskerrik asko benetan denoi, herrialtzale guztioi. A toda esta gente que está aquí, que la gente no ve, vosotros veis a estos, pero justo detrás hay mucha gente que hace un trabajo fantástico. Y quería deciros solo una cosa. Todos estamos disfrutando de un momento que quedará en nuestro corazón para siempre, pero me gustaría recordar a los que os han transmitido, a todos y cada uno de vosotros, el sentimiento por la Real, que son vuestros aitás, que son vuestros aitonas, que son vuestros birraitonas. Y que ojalá vosotros transmitáis ese sentimiento a vuestros hijos. Y por último, cuando os pregunten cuál es vuestra copa favorita, desde el Club Ciclista San Sebastián 1909 hasta esta última copa, responderles la siguiente. A ver, barkatu, hor, medikua, mesedez, hemen eskubian. Eskatzen ahí a... Están pidiendo aquí asistencia, porfa. Ahí a la derecha, al lado del parque. Los médicos o alguien, no sé, que habrá alguien que estará mal. ¡Eskerrik asko! A ver, norbait azalduko alda hor.
Venga, korrika. Ah, que son dos, venga. Mucha prisa no tienen los de la Cruz Roja. Bueno, une batez etenaldi txiki bat ematen du izango dela, horre, ez biharren bat izan da. En Valencia. Speaker lanetan, baina ez ematen du jarraitzeko moduan izango dela, edo ez dakigu, ekitaldiak etenaldi txiki bat izango duen edo ez. Bien bitartean, ari da, Speaker jauna, Aritzen Ustondo jauna, ari da talde aurkezten banan bakoitzarentzako mezua ere badu, eta, Jarraitu eket edo ez dakigu, ematen du bezetz, benetan ematen du, etena izango dela, Aritzen Ustondo berak esan du, lehenago hasi gara esaten, baina jarraitu egin du ekitaldiak eta lehenik eta ben barkamen eskatu nahi zuela, aurkezpen hau berderaz egingo zuelako talde osoak ulertzeko, baina lehenengo mezuak Mikel Oyarzabal kapitainarena, zesanik ez, Pellegrino Matarazzorena, eta ere berean Unai Barrerorena Euskara gutxian izan dira, eta esango nukenik Realak gaur Euskararen alde gola ere egin duela. Eta, neurri batean, Ana Juanan Reala hau ere bada, gizartaren isla da, eta Realak gaur Gipuzkoara, Realak gaur bere realtzeleei Euskara zuzendu zaie, bai behintzat mezu nagusienetan. Bai, hausnartutako mezuak izan dira, alegia, hausnartutako modua, ez da, modus operandia. Bai, ez da kasualitatea. Ez, eta nik uste dute bete-betean asmatu duela. Juanan, Gipuzkoaren parte da Reala, noski, zerbait baldin bada, Gipuzkoaren parte bada Reala, parte handi bat gainera, eta, Gipuzkoara mezua, hizkuntza dagokienez, gaztelaniaz ere ari gara entzuten noski, mezuak, baina lehenengo mezu nagusia Euskara. Euskara izan da, Euskara izan da, nik uste dut hori aurrera posoa dela denentzako ez, eta nik uste dut logikoa iruditzen zaik gainera hori. Eta bestela, nabari da, euren artean, zerrolako rolloa duten, da, Aritzen Ustondoak ondo horreta ditu batzuk, eta bat edo beste bota du, jende bat edo beste bota du, eta bihar goizean aldakelare batek kargu hartuko dio. Baina, a ver da. 21. Bai, bagoaz, konpontu da Arzien aurrera. No penséis mal, es porque es de Rusia, joder. Yo creo que nadie sabe dónde juega realmente, pero este tío es un pepino de locos. Zaka, como sigas con el móvil en la taquilla de esa manera, te va a salir una chepa que no te la crees ni tú. De verdad os lo digo, es un pepino. ¿Os acordáis de Juninho o de algún tirador de faltas tan bueno como Zakarian? No, yo tampoco. ¡Arsen! ¡Arsen! ¿La música qué? La música. Fuera. Faltan unos cuantos más. El que se quiere ir a casa, que se vaya, hombre. Con el 22. Parabéns, irmão. Wesley. A este sí que se le olvidó la X en Riyadh. ¿Sí o no? Se lo olvidó, ¿no? Pero tiene un potencial, joven, talentoso. Primer título, si no me equivoco, Wesley. Pero tiene un mérito de la leche. La verdad que es la alegría de la huerta. Con todos vosotros, ¡Wesley! ¡Wesley!
Wesley Sneijder, ¿no? Wesley Sneijder. Kaixo, Lagunaki, Apirillaki. Bueno, con el 23. Galicia calidad de... ¡Qué jugador! La verdad que tiene un carácter. Pero tú mándale una piedra que te la baja igual. Yo no sería capaz, pero él sí. La verdad que... Te estás grabando, ¿eh? No te pongas nervioso. Vive, es de Vigo, pero yo ya lo considero donostiarra. Bryce. No. Estaba... Bryce. O mejoras tu swing. O mejoras tu swing o sigues perdiendo, crack. Nah, es broma. Con todos vosotros... ¡Bryce! Brate. Se me había olvidado. Me ha hecho más caños que Ronaldinho en sus mejores momentos. Eso lo tenía que decir. ¿Beste bat? Marca tú. Cruz Roja, Día. Favores. Beste tenaldi bat, halako ekitaldia luzeak ere bat dira. Berez, postardia, seietan hasi da, baina lehenago esate baterako, baina Forundaren lankideak kontatu digu, eta elkarrezketatu du, eguerdiko 12etan nola lehenengo realtzaleak hortxe ziren, eguerdiko 12etatik pentsa, gaueko 9 gutxietara, ordu marroska bat dira, zutik hor, ordu gehientxunak eguzkitan, orain eguzkirik ez da, baina luze eta ondo bezik ere bat edo beste bai, eta bigarren kasu bat ere bai, ikusten denez. Eta zorionez, pentsatzeko da noski, jakin da horren beste jende bilduko zela gaur hemen, segurtasun neurriei eta osasun neurri dagokienez, bete berreko guztiak beteta izango direla, eta persona horiek hartatzeko moduan ere izango dela, beste ambulantziaren bat, edo beharren arabera, tokatzen dena. Eta, oraindik ere aurrera jarraitzeko moduan dauden, da Luka Susic dator orain. El día que vino yo lo dije, este tío está zumbao. Capaz de cerrarte la puerta del ascensor en tu cara por no subir contigo a casa. Y con ese tiro que tiene, yo llevaría 10 goles ya esta temporada. Luka. Idiot. You are a big person, my friend. Vaya zurda tiene, ¿eh? Brate. Con todos vosotros. ¡Luka! ¡Luka! Bueno, no me quiero alargar tampoco, pero a este tío hay que nombrarlo. 19 añitos. ¡Qué final! La verdad que me siento un afortunado de tenerlo en el equipo y de todo lo que está demostrando y lo bien que le va todo. También hay que meterle un poco de caña, ¿eh? Te pega un abrazo que parece un koala.
pero es tan cariñoso que no le puedes evitar el abrazo. Yomar, súbete los pantalones, anda. Con el 31, John. John Martín, tin, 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 tin. Boqui, el Boquillas. Yo solo digo, este año no lo sé. La temporada que viene, que se preparen los porteros. Porque vaya cañón tiene en esa derecha. No lo habéis visto todavía, pero vea potencial. Eso sí, otro que no calla ni debajo del agua. Con el 33, Iñaki. ¡Iñaki! Bueno, el Pichichi, bueno, Pichichi igualado con muchos, se fue a Córdoba, pero la calidad que tiene sigue aquí. Es un empanado que no se entera de nada, pero lo queremos igual. ¡Miquel! ¡Miquel! Joaquín, ya acabó, ya acabó. A ver. No, Bisbalín. No voy a empezar 1 a 1. Zubieta. No hay mucho que decir. Son parte de todo esto, presente y futuro de la Real Sociedad. Hay 1, 2, 3, 7 jugadores del Sanse, pero que han aportado su granito de arena, que lo tienen todo para hacer lo que quieran en la Real. Miguelín no. No me sé los números de memoria, os voy a ser sinceros, pero voy a empezar con Enunu, Yopo Chen, Aitor Fraga, Gorka Carrera, Ibai Aguirre, Dani Díaz, Lander Astiazarán eta Luken Beitia. Hau ebai zuona. Aura. Asti, haznos alguna celebración, venga. Haz. Chirivuelta. Venga, chirivuelta. Vale, chirivuelta. Venga. Venga. Eskerrik asko, benetan, hola. Que falta el 6. ¿Dónde está? ¿Quién ha hablado? No te escondas. Con el 6, ¿qué voy a decir? ¿Dónde? ¿Aquí o no? No. Nada.
con el 6. Es el alma de este vestuario. Es una persona que siente la Real igual que muchos de los que estáis ahí. Y es una persona que cuando no le toca, viene con la misma sonrisa que cuando le toca. Y eso dentro de un vestuario para todos los demás es muy importante. Así que nada, esto que hemos conseguido aquí se consigue gracias a personas como Elus. Así que por favor, darle el aplauso que se merece. Aritz Elus Tondo, Aritz Elus Tondo, Aritz. Elus kedate, Aritz Elus Tondo, izan da. Jaiari, arima jarrena izan jona, berak egin ditu speakerlanak, aurkezleranak, danak bana aurkeztu ditu, eta, bueno, lehenako esan dugu, Asier berak ere esan du, eta kontratu amaitzen du, denboraldi amaieran, eta, bueno, ikusteko dago, emozionatu da hor neurri batean. Kapitainak, beste kapitainak, Mikelek, Oiartzabalek hitzartu duenean, ondo hitz egin du kapitainak beste behin. Eta, bueno, pixkanaka pentsatzen dugu, iluntzen erari da, dagoeneko ilundu ez badu, eta ekitaliak asko ez du faltako. Baina, oraindik ere bada bai, beste zerbait. Por último, ¿dónde está Matarazzo? Matarazzo, ¿dónde está? ¿Dónde está Matarazzo? Matarazzo, ¿dónde está? ¿Dónde está Matarazzo? Yo creo que este es un récord mundial. Porque no creo que nadie haya levantado la Copa del Rey tan alto como yo. Sí. Pero para esto quiero todo el staff, porque yo no puedo hacer todos solo. There's a lot of work that's done behind the scenes. We work very hard every day, and I love everyone on this team. So please come on to the stage, all the staff, please come. And the players behind. Hor ere ondo, peligro no Matarazzo. Para un récord bueno, talde lana esan dugu. Eta begira, estafa hau dena da. Eta, bueno, arratsalde osoan zer esan dugu. Gola talde jokoa dela, eta, bueno, ere parteide, ezta? Bere laguntzaile guztia, parteide egin du Rino Matarazzok. Da hortxe irudia. Karisma dauka gizonak, itzala. Egia da, haingoian ez da egon, kopa, Segula, Ez. Bat eta 88 duen. Bai. Eta besora luzatuz, Asier, zenbatera dago kopa hor? 3 metro edo zen hoztakigu? Zeruan. Bai, hortik jetxe, gimar da gero,
Euroliga irabazten dutenak eta behar bada bai, baina futbolean horren gora koparik, arrazoia izango du bai, Matarazzok, arrazoia izango du. Dagoenean bonbon. Euskeraz ere egin du eta gaztelaniaz ere, bai, badaki edo asko ikasi du denbora gutxian. Nahi du ulertuko du. Bai, seguro asko. Bai. Oiartzabal izango du Laizzer, Mikel Oiartzabal kapitaina. Oiartzabalek zer ez daki egiten ondo. Hemen da gurekin kapitaina Mikel Oiartzabal, zorionak lehenengo eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Zer dau? Bueno, egia esan kiston eromena, kiston zoriontasuna, egia da oindala 5 urte irabazi genula bai, eta momentuan guretzat kistona izan zela, baina asteburu hontakoa bizita gero hangoa atzean geratzen da normala den bezala, asteburu kiston erraldoia, eta bueno, posik. Zenbat aldatzen den futbola zaleekin, ez da? Bai, esan dugu bai goian, azkenen gaur hemen gaude asteburuko ospatzen, baina oindala 5 urteko bai ospatzen gaude. Beraiekin gustatuko litzaiguke ospatzea bere momentuan, baina ezin zen posible izan, eta, bueno, hau dena zor genien, eta uste mundu guztia disfrutatzen nahi dela. Eta beste datu bat ez bakarri Donostia, zu Eibartarra zara, Gipuzkoa osoa, eta Gipuzkoatik kanpo dauden realzaleak ere bai? Bai, hemen Donosti normala den bezala asko bizitzen da, baina Donostitik kanpo baita jente asko da horreala jarraitzen, jente horreala animatzen, eta horrela jarraitu behar du. Azkenen sentimentu bakarra eta oso potentea da, eta jarrai ezagun hori sustatzen. Eskerrik asko bat, eta segiko gor. Beste momentu historiko bat biziko dugu, jokalari guztiekin, gu guztiokin, Mikel Oiartzabal, gidaria, amarra bere osotasunean, amar zenbakia honek ondo merezita dauka. Eta bien bitartean, Soler, ez da? Bai, Soler. Ume txiki-txikia du horrek, eta kontatu du, orain dela ez horren beste, partidu baten atarian zen malo egin zuen, atzula lorik egin, eta gero baita korrek egin ere. Txoriak. Ez zuen alegingo, ingoateak iban izkio, neria izango zen, ez zuen alegingo, baina horrela, eta ni txorian nuen maite, eta ni txorian nuen maite. Baoterako modu berik, halako ekitaldi bat amaitzeko. Txoria askotan anoetan, denago arratsaldean zer esan dugu, bada nola baitere gure ereserkia, eta speaker lanak egiten aritu den, kideren hitzak orain, ekitaldiari amaiera emanez, hauxe izan da, relaren festa, txalo zaparrada handi batekin, uste dut amaituko dela, arratsaldeko festa erraldoi hau. Bai, eta guraso direnak, aita direnak, orain umetxoak, ume jaio berriak asko,
presotan hartu eta euren bikoten gana, eta beste bat ere ikusi dugu, Aritze Lustondo ikusi dugu berea egin ondoren negarrez, malkotan, erabat emozionatuta joan eginda. Sekulako protagonismoa izan du, berak egin ditu lanak, eta ustuta itxura batean gizona. Bai, eta Mikel Oiartzabal, benetan hitz dotoreak eskaini dizkio. Hori ere badelako talde bat, hori ere bada, aldakela baten barruan eta talde baten barruan gehienez, 11, 12, 14, 15, ez dute beti ere dena jokatzen. Eta, eguneroko martxan, hor egon egin behar da, entrenatzera joan, aurpegitxarek ez aldala, talde barroko giroa lagundu, bakoitza bere modura laguntzen du, eta hori guztiak ere behar dara, dira, talde baten egitura baten barruan. Bai, oso garrantzitsu da olako bat eukitzea. Etxekoa da, bertakoa da, barruko giro hori berak sortzen du, iruditzen zaite garrantzitsua dela olako jokalari bat eukitzea. Askotan pentsatzen du jokoa bakarrik izaten dela, ez da jokoa bakarrik, barruko giroa oso garrantzitsua da talde batean, eta nik uste dut olako persona batek, jokalari batek gaur ikusi dugu, ze jarrera daukan, eta nik uste dut olako bat derrigorrezkoa berda talde batean. Ez da ikusten ana, lan hori ez da ikusten, baina lan hori hor dago, eta beharrezkoa da. Eta kapitainaren aitortza jasotzea publikoki ere oso garrantzitsua dela iruditzen zait. Jendeak ere jakin dezan. Bestela, Juanak egin duen irakurketa, ez da, honek ez du jokatzen eta. Jokatzen zaionat, jokatzen du. Finalan jokatu zuen, Aranburuk min hartu eta atera egin behar da horre. Luzapena, partidua nola zeuen, kanporak eta esan behar du. Finala nola zeuen ikusita, atera egin behar da, maila eman egin behar da. Eta, atera zen, eta jokatu zuen, eta partidua berak amaitu zuen. Baina itzaleko lan hori, baskotan ikusten ez den hori, ze garrantzitsua den. Asier, zer duaz, pixkanak badoaz berriz ere, etorri diren bidetik. Bai, badoaz. Tambor soinuaz, tamborra joaz gazteak, tambor soinuak noski, Donostian, eta zaleak ere makina bat ordu eman dituzte, hemen batzuk, Egia da, giroa ederra dagoela, mataratzok nik uste gaur berriz ere maisu jokatu duela, maisu benetan. Eta talde irabazle honen giltzarrietariko bada zuek behin da berriro esan duzuen bezala. Gizona gainera irribarre handikoa da. Handia da, eta irribarre handikoa da bai. Eta horren bufanda bakarrik zikurrinare hartu du, Pellegrino Mataratzok. Eta gaurko arratsaldaren ondotik ulertu dugu gehiago, lehenago konektatu talako hitzak epatu ditugu, eta, epatia. Zutik erori da, baina, etorri eta, jakin egin behar da, asmatu egin behar da. Eta, berak ulertu du non dagoen. Bai, lehenago Jonanek ere esan du. Eta bere lehenengo mezua debitzaldiare euskaraz, zenolako hitzak, konektatu du, lortu du talderekin bat egitea, eta esan nuke gaurkoa eta gero, gaurkoa, eta finaleko kopa irabazi eta gero noski, baina zaleekin ere lehen ez gain lortu dela, poltsigoratu dituela legia. Baina mezu bat azpimarratuko nuke, esan du hau, hasiera dela. Bai. Berari irabazteko ekarri dutela, berari irabazteko agindu eman diotela, ez da? Hori ere ederra da, hau hasiera dela esatea. Bai, exigentzi maila, eta behar du, beti behar da. Eta kasu honetan futbolari buruzari gara, baina goi mailako kirola dau, eta exigentzi mailak Juana beti altu, goian egon behar du. Bai, goian, hor nik uste egun bateko gauza bat ez dela izaten, ez? Hau demora luzea izaten da, eta demora luze horretan aukera dauzkatzu gauza asko ondo egiteko, ez? Oain ere liga gelditzen zaio handikan, liga hortan borrokatzeko gai izango da baita ere, naiz eta Europako bideo hori badaukan, baina iruditzen zaite ligan goian egotea oso garrantzitsua dela. Sensazioak ere onakin bukatzea urtea oso ona da. Eta helburuei begiratzen hasita, beti ere badaudelako helburuak, 7 partida falta dira, jakin ez dakigu 5. postuak aurtengo ligan, txapeldunen ligarako postua edo aukera emango ote duen, egia orain Alemaniako taldeak eta Espainiakoak ari direla leian, eta ematen du orain Alemaniakoak Europan gehiago egingo ote duten, baina 5. postu horrek txapeldunen ligako saria izango balu, 4 puntura dauka, gaurkoz, Betis 4 puntura dauka Realak. Claro, batek esango du, ja Europa Ligara datorren denbora edo. Ja, lanak eginda dauzkala, ez? Baina, ikusteko oraindik ere 5. postu horrek ze sari izango duen, baina, bestelako lorpen hori ere horrego litekela, erronka bat, beste erronka bat da. Bai, altxorraia bat badaukaia etxean, baina gehiago dauzka bidean. Jo dezala, hurrengoaren bila.
Ba hori laster batean ikusiko dugu, asteazkenean. Behar bada ez da eredurik onena, edo ez zitarik onena. Bueno, egia da, bizipoz horrek ere asko balio izaten du batzuetan, behar bada hanketan. Inertzia horrek ez da. Baina kopa irabazteak eman dezaken indarra, bueno, ba hori bintzat badauka taldea, Juanan, beste bat zantzango da, momentuko sasoia dute indarra, bueno. Momentu hori nola bizitzen da, ikusi behar da. Igandetik asteazkenerako bidea, ba, bueno, enteramente dago kienez, ez duk esango oso arrakastatxua izan denik, baina, bueno, kopa ez da rotero irabazten, eta, bueno, ba ikusiko da, ez da. Bueno, demoraldia amaitu egin behar da, eta askotan joerak ere balio izaten du. Kopa irabazi da, eta demoraldia diokenez, ja, 10eko azpada, bederatzikoa gutxien ez taldeak hor dauka, baina dinamikari eustea, eta neurri berean jarraitzea garrantzitsua izango. Nik paralelismo bat eitiarren desberdina da, baina begira, Baskoniak ere kopa badauka, baina ligako borrokan hor dago, Baskonia, desberdina da egoera, baina, horre, Izan zuen kopa eta gero txakalaldi bat, baina begira, liga berriz ere jarri da, eta play-offa datoz, eta, bueno, ematen du Kosner Baskonia hor dagoela. Hor dagoela. Bueno, Donosteko udaletxean jarraitzen dugu, beretan ekitaldi dotorea ikusi dugu, Reala kopa irabazi du, eta zoriona Reala. Bueno, guk ere mendiko pana izan diogu, eta hortan eritu gara, eta hortan ari gara Joanan, eta oroar esango nuke, bueno, barratxalde benetan dotorea ikusi dugu. Ba, sola gara izan da ez, Realen zaletu entzan ikusten dute oso polita izan dela dena, nondik hasi dira, non bukatu duten, nola bukatu duten oso garrantzitsua da baita ere, jendearekin sartu dira baita ere, eta nik uste deskertuko dutela zaletuek egun hau ez dute astuko, eta horrek eta gehiago lagunduko dio taldeari amendikan aurrera, ez? Duela 5 urte irabazi berdin irabazi zuen Realak, orduan utxeta bat, eta penaltiz, baina luzaperik gabe eta penaltirik gabe, baina irabazi egin zuen, baina egunotan ere esan dugu, ze aldea, orduan, denak ere musukoarekin, da ospatzeko beldurrez, gaur oso bestelako argazki hemen Donostian. Zaleak futbolaren arima da. Nik uste futbola ezin likela ulertu bere osotasunean zaleri gabe, eta Oiartzabaleko ondo azaldu du. Bi ospakizun izan dira, o bi egoera ospakizun berean. 2021koa eta oraingoa. Duda ezpirik gabe, autobusa badoa, autobusa pixkanaka badoa, berriz ere bere bidera, Anoeta ara alegian, eta Anoetan urrengo horrenka, asteazkenen izango du arratsaldeko 8 Realak, Getaferen aurka, eta, hori ikusiko dugu taldea zeman dezakeen. Egia da, buruz behipen indartsu izango da talde txuri-urdina, gaur benetan asko jasoa duelako, eman ere ematen du, eta hortxetako proba, ez da? Zenbat ematen duen talde honek, eta zenbat jende eraman zuen Sevillara, horret zerbait esan nahi du. Baina eman bezala jaso du, eta garrantzitsua da, batazen bestea garrantzitsua. Nik uste garrantzitsua dela hori, ez? Zuk talde bezala ematen duzu, baina gero jasotzen duzu, asko jasotzen duzu, baina Sevilla nik uste besterik ez zegoen, zema jende zegoen, zema jende juntan, jende asko sarrearik eta zer gabe. Gaur ikusi du zema jende zegoen hemenen, nik uste taldeakin bat egin duela, eta denak egiten dute, emaitzak egiten dute, baina taldearen jarrerak ere ematen du hori, ez? Eta nik uste zaletuek hor daudela, gertu daudela, eta asteazkenean ez dakit nola izango da dena, baina taldeak ere laguntza izango du armailetan, eta pentsatzen dut aurrera ateratzeko moduko izango dela. Taldeak eta zaleak, taldeak eta zaldeak, biek bat egin dute gaur. Eta nik uste eta Realak asko egin duela, kopa hau irabazita euskal futbolaren alde baita ere. Bai taldeak, bai zaleek. Eman duten itxura niretzako ikusgarria izan da, eta hori oso onuragarria da euskal futbolarentzat eta euskal herriarentzat. Ana Ramos eta Juan Larrañaga, besterik ez bada, eman ditugu ordu batzuk, ekitaldi benetan zoragarria ikusi dugu. Eta haro gaude, kontatzeaz noski, eskerrik asko zuei guztioi, eskerrik asko noski, bidean ere izan ditugun, Asiarren Languren, Iñaki Mikeo, Diego Álvarez de Arcaia, Iñigo Barrena, lantalde osoari eskerrak noski, eta eskerrik asko benetan, zuei bestekaldean izategatik. Hauxe izan da arratsaldea Donostian eman duena, hasi dugun bezala amaituko dugu. Zorionak Reala.
smell the alcohol. The only thing I know is that we're in too deep. And maybe when she's dead and gone, I'll get some sleep. You blamed it all on your kids. We were young, we were innocent. You told me a lie. Fuck you for that. Fuck all your pride and fuck all your prayers. And all this time I waited like a fool and Siempre hay gente que se pierde, remontando el río arriba a contracorriente. Ilusioz